Euneko 2,8 igo baitzen inflazioaren gorakada. Prezioek gora egiteaz gain, txostenak nabarmentzen du salerosketen euneko 85 etxe bizitza erabiliak direla, eta euneko 15 baino ez direla etxe bizitza berriak. Horrek esan nahi du zer, etxe bizitza berrien kasuan euneko 53 egin dutela bera hauen salmentak duela urtebeteko datuekin alderatuta. Kasu gehienetan, euneko 82an etxe bizitza hipoteka baten bidez erosten da. Bataz besteko zorpetzea, pentsa, 172.889 eurokoa dela duela urtebete, baino euneko 11 gehiago beraz. Kopuru hori prezioaren euneko 63 inguru da, eta horrek esan nahi du erosketa aldez aurretik asko aurreztearekin dagoela lotuta ezinbestean. Zenbaki horiekin bataz besteko kuota 774 eurokoa da gaur egun eskuratzeko egin behar duten ahalegin ekonomikoaren tamainaren irudia ematen dute. Alokairuari buruzko zenbakiekin osatzen dugu argazkia, azterlan honen arabera azken urtean kontratuak ia euneko 11 jaitsi dira, eta kopuru hori beheranzko joera argia dela dio aipatu txostenak. Bataz besteko errenta 880 eurokoa izan da Gipuzkoan, eta 1.159 eurokoa Donostian duela urtebete, baino euneko 8 gehiago, beti gora. Datu horiek erakusten dutenez, gaur egun alokairua hipoteka bat baino euneko ia 14 garestiagoa da. Txostenak berretxe egiten du banketxek merkatua erabiltzen dutele etxebizitza parke publikorik ez dagoenean, gure kasuan gertatzen den bezala. Burbuilaren sustoa ahaztuta, orain presio handia egiten dute alokairu altuekin jendeak berriro eros dezan barkatu, baina prezio garestiekin bigarren eskuko etxebizitzetarako baino ez die heltzen gehienei. Esan bezala lagunok, zarrak berri gure herrialdeak ez baitu aurrera egiten etxebizitza eskubidea bermatzeko bidean. Honekin geratzen gara, mila esker Egoi. Gero arte. Naiz irratia. Gone are the days when my heart was young and gay. Gone are the toils of the cotton fields away. Gone to the fields of a better land I know. I hear those gentle voices calling, oh, Black Joe. When my heart was young and gay, gone are the toils of the cotton fields away, gone to the fields of a better land I know. I hear those gentle voices calling, oh, Black Joe. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. Well, my head is bending low. I hear those gentle voices calling, oh,
ikus dezagun zer gertatzen den, baina bueno, momentuz leia bizia Urdaibai eta Orio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra hirugarren tokian, eta... Aldeko igandeko denbora egingo du, bai, segundutxo bat hobeago, 0:4:77 Bermeok, bueno, poza guztiena gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko hitzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11etan hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Zeatik ez da dena lehenoa noiztik, esnatzen gaiztik, bastante gaizki. Zenun dehituta beste neska batekin, txorta egiten aritu nintzen. 7 eta 40 dira oraintxe bertan irailak biditu eta ez dakit, arraro hasi dugu tertulia, Iker Parez hasi da ez dakit. Bueno, hemen lehenik eta behin aurkeztuko ditut. Gaur nirekin dauzkat Egoi Belateki eta Iker Gurrutxaga, egunon. Egunon, bai. Zer gertatu Bueno, da? arraro ez ere, baina barkatu Joar, segundu bat eskatuko zut berriz ere abesti egotzeko. Zior naiz, hau plagio, ez dakit plagioa den edo ez, baina bueno, Iker zabestia. Hori xari nintzen galdetzen Joarrenik ere zut ezagutu. Joar noena da. Baina ez du begiratu, ez duena guztia kanpoan, nola... Egia esan, ez dakit norka besten duen ere, Nik ere ez. euskaraz diot, baina... Ahotsa ezaguna egin zaite, baina, hemen dago, non dago. Txintxoko eta Pei Arrosek, ora 1000, begira. Ba, hau Hau atzo jarren nuen. Instagrametik Joar, bizi zabiltza, plagiatu dute, Joar oso bizi dabil. Bai. Kantu berriak, baina, atzo sisteman sartu eta gaur, Bueno, gero... Eskerrik asko batek egiten dudan lan aprobetxatzen. Polita abestia eta oso ona, baina talde, abesti honen, sortzailea da... Esango dugu. Sample bat izango da. Ez, esango dugu nola hasi dena guztia. Bueno. Buah, talde hau Kirgistangoa da! Eta, Ala, bitoroika ditza, bakizu zeratik badakidan. Nik hasieran uste nuen Ikerren kamisetagatik ari zinela, baina esan dut, horregatik narrituta geratu, naiz geratu atzeko musikarekin. Frikada bada, nik hauen berri izan nuen Instagramen, egite dituzelako horrela rollo indie, baina indie ilundun bideoak bezala. Simpleagoa, jogo nostalgiko bazara eta punto. Bai, baina... Eta sovietar nostalgiko bazara eta punto. Erakutsiko ez bideoak eta flipatuko oso. Ekialdera zoaz. Baina kontua lagun batekin, hain izela baita ere aukera aztertzen Barcelonara juteko urrian hauek ikustera. Zeina taldea? Kirgizistanekoa da. Betoroika, Toroika. Gero ja, Errusiaraz nola oskatzen da? Zagutzen du. Bueno, agurtuko dugu malen frantzesenak, egunon. Egunon. Gustatzei hori, gustatzei Omar Suleiman. Horrelako, ikuste, ez da berritzen. Urrena, begira, garai batean egiten nuen, munduan, gehien xazameatzen ziren kantuak begiratu. Zure tartea zen hori. Bai. Noski. Baina esko izan dut txinatarrak ez. Ez. Herrialde bakoitzean zer xazamatzen den gehien. Hori da... Hor bai ikusten. Egiptoko zerrenda gustatuko zitzaizun, akaso? Egiptokoa? Bai, reggaetoi arabiera, ez da... Horrelako gauzak. Bai. Eta bideoklipak ja marabila bat ziren. Hori, ikusten? Horrelako gauzak. Eta biharko tartea badauka. Errusiar kanta bat, hemen naiz irrateko entzule finanek konturatuko ziren, gontzera sasoi bat, tanpai eta agunda izena zuten. Buah, zen... Saltatze zuen automatikoan, Joar gogoratuko duzu. Parezari da. Zen, esageratua, asko gustatu zitzaion gure algoritmoari. Eta, ez da posible, kantu Errusiar bat sartuko. Baina ze ateratzen zen bakarrik. Claro, bai, algoritmoak, hausaz egiten du, hausaz edo egiten du. Eta, kantu hori asko gustatu. Hau da oso susmagarria da. Bai, asko entzun zuen kanta hori eta. Errusiar zibereraso bat. Ni sartu nuen kantua. Orduan erruduna Sistemaratu nik egin nuela, esan nahi dut sistemaratu nik egin nuen, baina gero sistemari asko gustatu zitzaion.
Sistemari edo norbaiti. Sistemari Errusia gustatu ditzaion. Johar, zu izan zinen asko gustatu zitzaiona? Ez. Ez dio, baina ez dakit. Jo hartzen, desesperatuta, kantu hau berriro esaten zuena. Bai, hori gertatzen ditzaion gure sistema maravilloso hori. Bueno, azkenean sistemaren algoritmoak ezin ulertu. Gaurko gaietan ezakit egoizuk bai esan didazu, zertaz hitz egin behar dugun. Bai, bi bai. kontutxo neko bizkorrak izango da berez ere iritzi asken ator, lehenengo esatea, hemen erreakzioko kide batek esan digula sumutz flotillan, gazarantz, bigarren aldiz abiatu den, Ikerrek ezin dizenarekin. ontziditxoan Ez da etzen gustatzen, bihitzak etzazki gustatzen. Hau gustatuko zaizu. Espedizioa. Antzaenez, bribon ontzia dagoela tartean. Oso Eta ondo. kapitaina Euskal Republikanako bat da. Oso ondo. Nola? Bai. Bueno, Juan Carlos ere egongo da tartean. Eskifaian. Hemen galdera da, bribon noren eskuetan dagoen gaur egun. Noren esku dago. Ez dakit. Galdera. Baina saldu zuten edo... Aldatu zuten, ez? Iba, laletxe. Bueno, bribon eta... Nor da briboia. Somo, bribon ez dakienaren zat, Juan Carlos erregearen ontzi, Hori da. belaontzi ezaguna. Bai. Ez dakit arekin... Sanxenxon eta oso... Ez dakit arekin lehiatu izan zen, edo. Bai. Lehiatu bribonekin egiten Esango zen. nuke baietz. Dara urte batzu dagoeneko, baina. Edozein kasutan, iraiaren bia dugu, buelterenak aipatu behar dugu, txerrendularitza probarenak, gaur Euskal Herrira helduko delako. Beste eztabaida bat izango litzateke, ea Euskal Herritikan pasatu beharko luken edo ez, baina, goazen Gaur ez gara bertan Bai. sartuko. Bueno, atzerreko itzuliak Buelta. pasatzen dira. Zuk no esan didazu, Espainiako itzulia edo Vuelta a España, leheno Vuelta a España, esan. Eta Vuelta a España esan behar da. Vuelta a España, ni dana segidan, Vuelta a España. Bai, Vuelta a España esan behar da. Nik zuzenean ez dut esaten. Espainiako vuelta, baina vuelta esan behar da. Ez itzulia. Itzulia, bai, Itzulia gurea da. Bai. Edozein kasutan, hori gaur helduko da, ez dakit zeo zer gertatuko ote den edo ez palestinarekiko elkartasunez, baina bakizue... Atzo sakulako kontrolako mentzu den. Bai. Eta hoxe, Israel Premiertek taldea bertan dago ordezkatuta, polemika handi eragin du honek, egin dira hainbat ekintza, dibidez errepidea moztu, ez moztu. Ni txerrendularitza zalean izala itorduko izuet, asko gustatzen zait, baina kasu honetan, era bat normala iruditzen zait eta justifikatuta, bueltako etapa bakoitza ez behin baizik eta 4 edo 5 aldiz eten barko balitz edo kirol proba osorik etetea, zilegi ikusten dut, kazan gertatzen ari dena, ez dalako normala. Hau esan dezaket, zuek galetu nahi nizuen lehenik eta ben ziritzi duzu Israel Premiertek taldea bertan lehiatzen egotearen inguruan, eta ea zilegi iruditzen zaizuen lasterketa zuzenean oztopatzea edo horrelako protesta ikusgarriak egitea edo uste duzuen beste toki, beste testuinguru batzuetan egin beharko litzatekela. Nik esango nuke testuinguru guztiak direla baliozkoak. Txirrindularitza izateagatik, kirola izateagatik eta telebistan botatzeagatik ez dela salbuespen bat. Orduan, erabiltzen badute txirrindularitza proba bat, naiz eta zalei fastidiatu edo taldeari fastidiatu, nik ondo ikusten dut, egia esan. Beharrezkoa iruditzen zait. Nik ere hori esan behar nuen, beharrezkoa iruditzen zaidala oztopatzea. Gauden testu ingurua ikusita, gauden egoeran ikusita, beharrezkoa iruditzen zait. Eta asko pozten naiz, badagoela jendea ibilbide osoan zehar hori egiten egon dena. Ikusi dira ere irudiak antolakuntzakoak Palestinako banderak kentzen. Ikusi nituen. Nik uste horrek erakusten duela zein jarrerarekin dauden antolakuntzakoak ere jada ikusten da ez dela zerbait kirolari bakarrik lotuta dagona, hori ez da inoiz, denak du politikarekin lotura, baina ikusten da zein planetan dauden antolakuntzakoak beraiek ere, eta nik uste ez duela balio argudioak kirola dela. Antolakuntzak eskua garbitu dituzte, ze Javier Guillen bueltako zuzendarek pasain astean esan zuen gauzat egia dela, neurri batean ere, ez dela beraien eskumena taldea lehiatik kanpo uztea, kasu honetan egia da puntuak lortuta zituelako Israel Premiertek taldeak, eta Gazprom taldearen kasua gogorek hartzen duten, kasu hartan, Gazprom nola ez, Rusiarra da, orduan bakizoen marginatuta egon bardula gauza guztietatik, eta talde hau uzi berak, naziarteko erakundeak berak baztertu zuen, eta galdera ditzatekea zergatik ez zuten hori egiten Israelekin, baina onaino... Badakigu. Ez zaielako komeni. Zeba, lobby sionista tartean dagoelako. Eta nik bete esan dut, eta oraindik ez dut ulertzen ze kristo bertatzen den Serbiarekin. Zergatik talde Israeldarrei toki ematen dien
bera Europako lehiaketetan lehiatzeko. Ikaragarria da, Ba, esan dut, asko ari garela esaten hori, baina... Diru kontuak. Claro. Beti. Claro, baina esan dut, zergatik lehiatzen dute. Zergatik Euroligan, esaterako saskibaloian, ez? Euroligan, aurten bigarren talde Israel darrote gongo da, ez bat, ja bi. Bat gehiago sartuko da. Hori, badakitelako zer dagoen. Esan dut hor, esan dut, lobizionista guztiak, hor daude. Txarrikeria bat. Gero, errepidea moztu beharrote duten, niretzako errepidea mozten dutenak sarta galantak. Eta ikusita lehen da bizikoan ze isun eta ze... bueno, ze zigor mota jarri dieten, ez dakit ausartuko den jende gehiago errepidea moztera. Baina, bueno, asmatzen duten ekintzanek, ze gaur, bueno, espero dugu, ez. Bi aukera, gaur Nafarroan, bihar Bizkaian. Bai, espero dugu, zerbait gertatuko dela, baina euskalo, ez. Izuna gogorrak dira, oso gogorrak, bueno, beti ere gero euskaldunok bintzat, ez, jakin dugu eltsetxuak betetzen. Eta, bueno, solidaritatea erakusteko modu asko daude, eta, bueno, kasu honetan, esan, aurrekoan esaterako egin zuten izan zen, ez? Da, dakigu, erlojaren aurkako saioan, momentu bateko etena, baina ikusi zen, nola pasa zen Guardia Zibilaren tartetik. Bai. Orduan, arrisku desentartzen duzu, benetan zure burua arriskuan jartzen duzu. Irteeran, ez dakit, sabotatzeko beste mila modu daitezke, eta ez dakit. Sabotaje horiek, pentsatzen dut dagoeneko lehen dabiziko gertatu gero asko egongo zirela legediak irakurtzen eta nola egin dezaketen. Da oso tristea ikustea, hola talde bat, gainera agertzen ari dela, baina ez dute finantzatzen, ez dut diruri jasotzen, jendea justifikatzen du guztia, nik ez dakit nola. Eta horren aurrean, soluzio zaila du. Oso zaila dago, oso arrexea da, baina tamalez ez dago gure esku. Nik galdetu nahi nizuen ze, ni naiz isa aplikazioko nahiko arratoia, eta honen inguruan gauza asko ikusi ditut, eta gehien ikusten dudan... Zer da isa arratoia izatea? Asko gustatzen zaila. Sartzen naiz ari guztietan, irakurtzen dutena. Irakurri. Bai, nien aiz atrebitzen. Ez gustatzen jendean ire gainera botatzera, nahiago dut irakurri eta punto. Urrutitik bazpare. Ez dut irea kamera irakurri hortik. Ez dut irakurriko, ez dut uste. Eta kontrako... Bai, hori da, ni hori, baina gero idazten duena ez. Ikusi dudan argudio handiena izan da, jendea kontran agertu dena esaten, txirrendulariek ez daukatela ere erantzukizun hori taldean egotagatik, azkenean talde batean egon behar dutela, eta bertan daudela ez dela beraien errua, hori da, ez dela beraien errua taldean nungoa den, ez? Euskal Herrian argumento horrek ez digu balio, ez da? Uste dut, ez Euskal Herrian, ez? Euskal Herrian horrek ez zuzentzurik ez ere taldea propio sortu zelako hasieratik Israelen irudia zuritzeko, ez da beste garai batean... Baina berdina da, Katar babesletzak, Saudi-Arabiarenak, Azerbaijanenak, azkenekoan hori zen ikusi dut, Azerbaijan, por cierto, Karabak Bilbora datorrela, hori aurrera gueltuko dugu, baina... Baina, azkeneko lako babesletza esan nuena, ara, hauek ere bai, ez gogoratzen horretxe zeintzen, baina ikusten, beste herrialde bat sartu da. Herrialde bat sartzen denean babesletzak kontuz. Baina ez izango alako herrialde bat, ezakite, Suitza edo ez beti. Hori beti exotiko xamarrak ez, eta beti ere lurralde gatazkatxoetak. Zaget, esaten nuen Euskal Herrian ez duela argumento horrebario, batez ere guk zenbat aldiz aurpegiratu diogu atzerriko selekzioekin joaten direnei, atzerriko selekzio batekin zoaz. Bai. Hori baino argumento, horrek balio badigu, kasu horretan, are argiagoa da, badaukazu beste talde batera joateko aukerarik izango zenuken. Claro, gero bestikoa da, ez? Baina hau da dudan eskaintza bakarra. Saiozu, txirrendulari bat txirrendularitza usteko. Bai, dirua dagoenean medio eta... Baina, bueno, uolturreko txirrendularia bazara,
ezula Beste talden batean egotea, bai. batean egotea zure apaltxeago ibilita. Ez dakit. Da, bada gogorra. Bueno. Bai, bada gai bat. Argumentu hori, bai, asko erabili da. Bai, nik asko ikusi dut. Asko erabili da, eta, bueno. Bai, eta iruditzen zait azkenean badela zuritzen saiatzeko argumentu bat ere, eta... Bueno, da, beste asko odoztetokitan egin golukelako lan. Hasi ziren, ez da bida hori ere, bai, baina zuk ez dakizu zuenentzako egiten duzun lan. Bueno, bai, badakizu. Pero egia da, batzuetan, gogoko ez dituzun gauza batzuk, deno ditugu kontrasanak, ez? Gertatzen dira. Baina denok dugu muga bat ere. Hori da gauza. Horregatik, ez? Beti neurtu behar duzu, eta gauza bada, KKR-ren guztiarekin gertatu zena. Bai. Zu azkena festival batek kontratatu zaitu, eta ara atzetik KKR dago tetzenekien. Beste gauza bada, ja, taldearen izenean, ja, Israel balde badara, Bai, beste kontu bada. Bai, eta esaten dutela, jabeak jarri dola izena, ez estatuak. Ja, bueno, osondo. Jabean orden enteratu. Bueno, jabea bideo batez, Silvan ez dakiz zer, baina netan jajuren gertuko launa. Bai? Hortxe gauzak. Horrek atzetik, Kanadiar Israel darra. Hori da, bueno, Israel darra, bestan da bertan etzela jaio, eta bere arbasoak ere ez zirela Palestinan bizi baina. Hemen ari nintzen, markatu. Zera, Visit Ruanda. Bitu bai, bueno. Eta, omen da, Amnistia Internazionalak, esan duela, Kongok eta Ruandak, beren gerra, zelaietara eraman dutela. Eta patrozinatzen, Barcelona, Milan, Monaco, Atletico Madrid, Leicester izango dela, PSG edo Arsenal. Ruandako, eta berez bada zerbait handia, Afrikak hartuko dulako lehen aldiz munduko txirrundaritza txapelketa, baina esaten da baita, Kongon izan duten, bueno, baina Kongon duela gutxi izan den meni hori edo M23ko errebelden, alegia, Ruandako estok errebelden, eta Kongoko gobernuaren artean, benetako presio izan dela, Ruandari mehatxo egin dutela txapelketa kentzarekin. Begira. Bueno, hau entzule bat bidali dut, badazpada. Eskerrik asko. Baina, adi zegoen entzuten, eta informazio, banekin bazela hola ezoikoa zen bat etatzen Ruanda, Visit Ruanda hori ikusi dut. Kongoren ez dut ikusi, baina entzun dugu, Barcelona, Milan, Monaco, Atletico Madrid, PSG eta Arsenal. Horiek beharen arteko gerran, sartu dira. Bueno, gai hauek uste dut askorako emango luketera, baina alde batera utziz, Iker, 3 minutu geratzen zaizkigu, ez dakit gaur kantarik ekarri guzun? Bai, atzo gimnasian hasi ditzen, eta bai, horregatik batzuetan goizez ez nahiz. Hada, kurtso berria, pertsona berria. Egutegi berria, pixka bat. Bai, eta egokitu behar. Ez, urtean niretzako denbora gehiago hartzeko eskubidea izan dut. Beharrezkoa. Eta gimnasioan, atzo justo Raimundo Elkanasterokoen elkarrezketa zegoen, Raimundo Elkanasterokoek Xorioneku kantua atera zuten, hori karri genuen bere garaian, eta nik esaten hemen referentzia totala, justu gimnasioan jarri zidaten kanta zela. Bueno, Kirgistanen hasi dugu, non bokatzen dugu? Moldavian. Ikusten. Azkarabil. Berde balekien, zer irutzen zaizu Moldaviar batzuk errumaniera zabestea? Moldavian jende hienak errumaniera zitza egiten du. Ja, baina zer irutzen zaizu? Nei irutzen zait Transnistria ez dela Moldavia. Broma da ez berdin zait. Gatazka berez berdin zait, baina ez ulertutu esan ez, baina berez gehienek errumaniera zitza egite dute. Baina, esan behar zuen, gaian aditu dugunean, baian, galdetu behar zeio. Kanto jarri zuen, eta egintzen gainera, monitoreak, hartu eta kanta saltatu zuen, zehar izara. Ze bat, temazo bat kendu duzu? Kanta honek zumbarako bai, baina gimnasiorako fondotek zegoen, eta post-pixka eta izo. Zuak izan sufritzen ari nintzen. Une horretan pixka bat. Minutu bakarrak aten esango dut, abestia batera zen izan zela inoizko onena, bat egin zuelako beste kriston hit batekin.
Aventuraren obsesion. 2000, nik uste dut urte Barraketan etengabe kateatzen Uste dut zituzten. Aventuraren obsesion urte dute lehenago atera zen. Bai. Ze urtetan atera zen abesti. Hau hau? 2005. 2005. Hau lau. Eta esango nuke obsesion 3an atera zela, eta akaso remix atera zen lauan. Begiratuko dugu. Bueno, 30 segundu zortziak Biharko ekarriko dugu. iristeko hori da. Hementxe utziko dugu, mila esker eta bihar arte. Hori da. Egun hon izan. Bihar Aio. arte, agur. Alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat beat și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei chipul Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Etxebizitzaren goranzko prezioek ez dute etenik Gipuzkoan. 2000 euro eskatzen da, alokairuan eta hipoteka bakoitzeko batazbesteko kostua 774 eurokoa da hilean. Donostian, adidatu honi, 100 zentimetroko lur eremua, ia 6.000 eurotan saltzen da Gipuzkoan. Iraia Kamra, egunon. Egunon, testu inguru honetan hipotekak errentagarriagoak dira, bataz beste 774 euroko kostua dute hilabeteko. Datu hauek jaso ditu Gipuzkoako jabetzaren erregistroak eta ohitura aldaketa iragarri dute. Gaur egun etxebizitza erosteko joera goranzkoa da herrialdean, alokairuaren kasuan 10,9 gutxiago alokatu da azken 3 hilekoarekin alderatuz gero. Gobernuarekin harremana duten lobientzako erregistroa iragarri du Maria Txibitek ikasturte hasierako lehenbiziko agerraldian, Nafarroko lehendakariak bere gobernuaren garbitasuna zein legegintzaldia amaitzeko borondate aldarrikatu ditu. No tengo duda de la honestidad de cada uno de los miembros de este gobierno, no tengo ninguna duda sobre la legalidad de nuestras actuaciones y no tenemos nada que ocultar. Txibiteren hitzek erreakzioak eragin dituzte, Nafarroko parlamentuko alderdi bakoitzak agenda markatu nahi izan du, lehentasunak mahai gaineratuz. Laura Azenarek EH Bilduko buruak Nafarroak aurretik duen urte politikoa intentsitate handikoa izango dela aipatu du eta politika publikoen aldeko apostua eskatu du. Izan ere, Nafarroko bizi kalitatea aukerera egin dau Azenaren ustez. Eta uda honetan ere, bizi baldintzen kaskartzea baieztatu da. Etxe bizitzaren prezioek maksimo historikoetan jarraitzen dute, osasungintzaren egoera larria da, tuterako larrialdietan, bortzirietako osasun zerbitzua alarma egoeran dagoela esan dezakegu, mediku falta dela eta. Donald Trumpen planak Gazako bizilagun guztiak desplazatzea aurre ikusten du. The Washington Post egunkariak iragarri duenez, magnateak turismo eta manufaktura zentro bihurtu asmo du Gazako zerrenda. Egunkariak argitaratu den dokumentuaren arabera, lurjabeek token bat jasoko dute etorkizunean jabetza berrubanizatzeko edo beste herrialde batean bizitza finantzatzeko. Gazara itzuli nahi bada, zerrendan adimen artifiziala bidez eraiki nahi diren 8 herri berrietako apartamentu batengatik trukatu halko da tokena. Eta guraldi baldintzako betuta, astelen honetako iluntzean Bartzelonako portutik irten da Sumun flotilla osatzen duten 10 ontziek. 3 aste inguru beharko dituzte Gazako kostaldera heltzeko eta bidean Tunisia eta Siziliatik abiatuko diren itsasontziekin egingo dute bat. Jakin badakite Israelek ez diela sarrera baimenduko, baina genozidioaren aurrean urratsak emateko garaia dela berretsi dute. Adi nagusiko emakume bat hilik topatu dute Ibaizabal ibaiaren itsasadarrean Barakaldon. Momentuz ez dago argi nola erori den pertsona hori itsasadarrera, gorpua erreskatatu ondoren Bilboko auzitegiko medikuntzako euskal erakundera eraman dute eta autopsia egin eta heriotzaren arrazoia argitzeko. Kirol kontuei dagokienez, Eibarrek 2-1 galdu dugu Eskaren aurka. Partida amaiera gatazkatsua izan da, Anaitz Arbilak kanporatu eta Armagilek 10 jokalarirekin bukatu behar izan dute partida. Azken minutu horietan sartu du Eskak 2. gola. Eta Osasunak fitxaketa garrantzitsua burutu du. Xeraldo Becker Errealeko hegalekoa dator Nafarroara eta 2027 bitarteko kontratua sinatu du. Zuri urdinek berriz, Carlos Soler eta Jangel Herrera fitxatu dute. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokionez, une honetan lasaitasuna da nagusi, eguraldiaren nondik norako guztia jasoko ditugu. Iker Ibarruzea. Eguraldi egonkorragoa nagusituko zaigu astearte honetan.
Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, bereziki kostaldetik gertu, baina hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta giro lasaia izango da. Bestetik behelaino pixka bat ere agertuko da barnealdeko bailaretan, baina segituan desagertuko da. Beraz, lurralde osoan esan bezala giro atsegina nagusituko da. Arratsaldean hodei geruza ez da intrinkoa izango eta giro argia eta atsegina nagusituko da, naiz eta goi mailako hodei finak ugariak izango diren. Haizeak goizean hegotik eta bizi xamar joko du, bereziki kostaldean, arratsaldean iparraldera egin eta bolada biziak edo bolada zakar batzuk ere utziko ditu. Bereziki lurraldearen barnealdean, temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza freskoa izango da, 8 eta 15 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz gora egingo dute eta oso balore atseginak izango dira. Kantauriar isurialdean 23 eta 26 gradu bitartean joko dute goia, eta Hego Isurian 25 eta 28 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Joarra Izpurua teknikan, irailaren 2 da, asteartea. Informazioaren aria. Gobernuarekin harremana duten lobientzako erregistroa iragarri du Maria Txibitek ikasturte hasierako lehen agerraldian. Nafarroko lehendakariak bere gobernuaren garbitasuna zein legegintzaldia amaitzeko borondate aldarrikatu ditu. Ikasturte politikoari hasiera emateko eta bere gobernuaren legegintzaldiko 2 urteren balantzea egiteko agerraldian egin duen iragarketako bat izan da. Hitzaldian nabarmendu du gobernuak hainbat ekintza egin dituela ikuspegi aurrerako ohi batetik eta ildo horretan jarraitzeko borondatea duela. En estos 2 años, el refuerzo institucional ha venido acompañado también de un fortalecimiento de los servicios públicos, que son nuestra única garantía para la equidad. Hala ere, ezin izan ditu aipatu gabe utzi koldo auzian sortutako irregulartasun salaketak. Txibitek iragarri du gainera, fiskalizazio gida berriak jarriko dituztela martxan jardueren kontrol publiko handiago egon dadin. Nola nahi ere berriro aldarrikatu du bere kabineteak ez duela ezer ezkutatzeko. No tengo duda de la honestidad de cada uno de los miembros de este gobierno, no tengo ninguna duda sobre la legalidad de nuestras actuaciones y no tenemos nada que ocultar. Balantze positiboa egin du gobernu ekintzaren inguruan eta azpimarratu du eskumenak berreskuratu dituztela aurrerapenik gabeko 2 hamarkadaren ostean. Hurrengo transferentzia AP78 autobidearen kudeaketarena izango dela esan du, Nafarroako saretik kanpo gaitasun handiko bide bakarra. Eta Txibite lehendakariaren hitzek erreakzioak eragin dituzte ikasturte politiko hasiera honetan, alderdi bakoitzak agenda markatu nahi izan du lehentasunak mahaigaineratuz. UPN-eko Kristina Ibarrolak gogor erantzun dio Txibiteri, Nafarroako gobernuan ustelkeria egonote den justiziak zehaztuko duela adierazi du. Gobernuaren osasuna oso ahula dela azaldu du Ibarrolak eta Santos Cerdanen itzala ustelkeriaren adierazle dela gehitu du. Zentzu berean hitz egin du Javier Esparza alderdikideak. Las actuaciones que ha tenido, los discursos las declaraciones públicas que ha tenido la presidenta del gobierno, pues yo creo que todavía inducen más a la sospecha. Laura Aznalek EH Bilduko buruak Nafarroak aurretik duen urte politikoa intentsitate handikoa izango dela aipatu du eta politika publikoen aldeko apostua eskatu du. Izan ere, Nafarroako bizi kalitateak okerrera egin du Aznalen ustez. Eta uda honetan ere, bizi baldintzen kaskartzea baieztatu da. Etxe bizitzaren prezioek maksimo historikoetan jarraitzen dute, osasungintzaren egoera larria da, tuterako larrialdietan, bortzirietako osasun zerbitzua alarma egoeran dagoela esan dezakegu. Geroa bain, Pablo Azkonak urteko lan lerroak izendatu ditu, fiskalitatean osasun bidean eta euskaran aurrera pausoak emateko unea dela adieraziz. Llevamos meses desde Geroa Bai proponiendo, reivindicando públicamente, pero también proponiendo en la propia mesa fiscal la necesidad de hacer una revisión fiscal de las rentas medias y bajas. También lo hacíamos con el colectivo de los autónomos. Una revisión fiscal que no queremos que sea de maquillaje, sino que sea de verdad. Kontigo zurekinetik Carlos Guzabanek programa akordioa betetzea espero du eta koalizio barruan dauden zurrumurruak izpide zatiketarik ez dagoela nabarmendu du, gobernu programa beteko dutela esanez. Eta arlo politikotik ere nabarmenduko dugu, Aitor Estebanok Imanol Pradalesek iragarritako alderdien erronda oztu duela, Euskadi Buru Batzarreko presidentearen ustetan gehiengoa pozik dago gaur egungo politikekin, eta osasun itunarekin batez egite aurpegiratu dio EH Bilduri. Estebanek Arnaldo Otegiri Radio Euskadin erantzun dio badagoela gehiengo bat herri honek bozkatu den gobernua sustengatzen duena eta ez dirudiela gehiengori politika publikoekin ados ez denik.
La verdad es que hay una mayoría que sustenta a este gobierno que ha sido votada por la población de este país. Entonces parece que con las políticas públicas no parece que se esté tampoco una mayoría del país en desacuerdo. Autogobernuari dagokenez, Euskal Alderdien arteko harreman diskretuei buruz galdetuta, Estebanek zurtziari eta sekretismoari euste eskatu du. Onartu du, helburutzat dutela urte bukaeran akordio batera heltzera, baina esan du ere horretarako dezentu bizkortu beharko direla lanak. Deberíamos intentarlo, ¿no? Lo que pasa es que o estamos de acuerdo en todo o no estamos de acuerdo en nada. Eso yo creo que tiene que ser un principio, ¿no? Vamos a ver, vamos a intentarlo. Informazioaren aria. Donald Trumpen planak Gazako bizilagun guztiak desplazatzea aurreikusten du. The Washington Post egunkariak iragarri duenez, magnateak turismo eta manufaktura zentro bihurtu asmo du Gazako zerrenda. The Washington Post egunkariak Gazako etorkizunari buruzko 38 orrialdeko txostena argitaratu du. Honen baitan zerrendan Ameriketako Estatu Batuaren kontrolpean mantenduko da 10 urtez eta ezinbesteko baldintza izango da 2 milioi gazatar behin-behinean nonbait birkokatzea. Desplazamendua burutzeko dokumentuaren esanetan borondatezko irtera gauzatuko dira beste 3. herrialde batera. Halaber, lur jabeek token bat jasoko dute etorkizunean jabetza errurbanizatzeko edo beste herrialde batean bizitza finantzatzeko. Gazara itzuli nahi bada, zerrendan adimen artifizial bidez eraiki nahi diren 8 herri berrietako apartamentu batengatik trukatu halko da tokena. Bestalde, Gaza uzteko erabakia hartzen duen zibil bakoitzak $5.000 jasoko ditu eskudirutan ondorengo 4 urtetako alokairua eta lehen urteko jaiak ordaintzeko. Sektore publiko eta pribatuetako funtsek autoelektrikoa sortzeko planta edo datuen zentroak eraikiko dituzte besteak beste. Eta baita ere, esango dugu, martxan dela, bueltan dela, flotila, izan ere eguraldi baldintzako betuta, artiluntzean, Bartzelonako portutik berriro irtentzen Sumund flotila osatzen duten 10 kauntziek Gazarekiko blokeo apurtu eta Palestinarren aurka Israelek abian duen genozida salatzeko helburua duen espedizioak 3 aste barru espero du Gazako kostaldera heltzea. Igandean lehen aldiz itsasoratuaren olatu altuak tarteko Bartzelonara itzuli behar izan zen Sumut flotila eta bertan eman zuten astelena. Iluntzerako itsasoa zertxo bait baretu zen eta berriz ere Mediterraneorantz egin zuten 100 ekintzailek. Esan bezala 3 aste inguru beharko dituzte Gazako kostaldera heltzeko eta bidean Tunisia eta Siziliatik abiatuko diren itsasontziekin egingo dute bat. Jakin badakite Israelek ez diela sarrera baimenduko, baina genozidioaren aurrean urratsak emateko garaia dela berretsi dute. Azken ordukoa berriz Tel Avivetik heldutakoa da Benjamin Netanyahuren gobernuak iragarri du flotila Gazara gerturatzeko saiakera egin badu terroristak bezala tratatuko dituztela. Gogora ekarriko dugu ekainean blokeoa apurtzen saiatu zen beste itsasontzi bat indarrez hartu zutela Israelgo soldaduek. Informazioaren aria. Goizeko 8:12 datu esanguratsuak jaso ditugu alokairuaren bueltan, izan ere, jakina dena, etxe bizitzaren goranzko prezioek ez dute etenik Gipuzkoan, 2.000 euro eskatzen da alokairuan eta hipoteka bakoitzaren batazbesteko kostua 774 eurokoa da. Imaginatu hau, 100 zentimetroko lur eremua ia 6.000 eurotan saltzen da Donostian, errekorreko prezioa da, urtebeteko denbora tartean 5,7ko igoeraren ostean, alokairuen joerare goranzkoa da, batazbeste hilabetean 2.000 euro ordaindu berdelarik, Donostian zehatzago esan da, 2.247 euro. Testu inguru honetan, hipotekak errentagarriagoak dira, batazbeste 774 euroko kostua dute hilabeteko, datu hauek jaso ditu Gipuzkoako jabetzanen erregistroak eta ohitura aldaketa ere iragarri dute. Gaur egun, etxe bizitza erosteko joera goranzkoa da herrialdean, alokairuen kasuan, esango du beste datu bat, 10,9 gutxiago alokatu da azken 3 hilekoarekin alderatuz gero. Eta arlo ekonomikoaren testuinguru honetan ere esango dugu LAB sindikatuak azpimarratu duela erakundek beren politikak birbideratu behar dituztela langile guztiei bizi baldintza duinak bermatzeko. Sindikatuaren lehentasunak izango dira ondorengo hilabetetan prekaritatea murrizteko borroka, zerbitzu publikoen defentsa ala trantsizio sozialerako politika industriala. Soldatak duintzea du sindikatuak ikasturte honetarako lehentasunetako bat. Denbora gutxian, Hego Euskal Herrian, 128.000 sinaduratik gora lortu ditugu, eta oso argi daukaguna da, patronalak ezingo duela ekidin gai honi heltzea. Patronalak konfliktoa izango duela,
Horretarako, negoziazio kolektiboan jarraituko dugu borrokak aktibatzen, gutxieneko soldata hori kopuru horietara iritsi dadin. Bilbon emandako prentsaurrekoan Garbina Aranburu koordinatzaile nagusiak eta Etnika Perez gizarte ekintzako arduradunak egungo testuinguru politiko, ekonomiko eta soziala aztertu dute euskal langileek dituzten erronka nagusiak azalduz. Laben ustez sindikalismo borrokalaria feminista eta arrazakeriaren aurkakoa ezinbestekoa da. Perezek azpimarratu du erakundeek, eragile politikoek eta patronalek errepikatzen duten ziurgabetasunak markatzen duela egungo egoera eta aitzakia bihurtu dela patronalari diru publiko gehiago emateko, trukean ezer eskatu gabe edo inolako baldintzarik ezarri gabe. Ildo horretan Aranburuko hartarazi du kapitalaren aldeko politikak muturrera eramaten ari direla, langileen bizi baldintzen kaltetan gerrak eraginez eta larrialdi klimatikoa eta zaintza krisia areagotuz. Gainera, sistema kapitalista gero eta autoritarioagoa dela eta faxismoaren mamua indartsu esnatu dela azaldu du. Lan arloko datu ezberdinak aipatuko ditugu ere, esango dugu lanbideren ikerketa baten baitan enplegu eskatzen duten pertsonen erdiak baino gehiago, nahitaezko ikasketak baino ez dituzte eta erakunde honek ere zehaztu du, langaben 1/3 bakarrik dagoela prest Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo beste lan bat topatzeko. Uztailean lanbideek 105.000 enplegu eskatzaile inguru zituen, langabezian horietatik 56.929 dira derrigorrezko ikasketak baina ez dituztenak. Horrek 154 suposatzen duelarik. Jarraian 125,9 LH-ko ikasketak egin dituzte, 112,6 unibertsitate ikasketak eta 107,7 batxilergoa. Erakunde horren datuen arabera oso gutxi dira Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo lana bilatzeko prest dauden langabeak, 3. Adinaren arabera langabezien dauden lan eskaintzaileen talde ugarina 59 urtetik gorakoena da. Zerbitzu sektorean barne biltzen dira lan eskaera gehienak eta kualifikaziorik gabeko postuek suposatzen dute eskaeraren gehiengoa. Informazioaren aria. Gaurko honetan hezkuntza kontuak ere aipatu beharra ditugu. Atzokoan albiste zen irailaren lehenengoarekin ikasgelak berriro betetzen hasi direla Ipar Euskal Herriko ikastetxeetan eta hain zuzen 2025-2026 ikasturterako ere, irakasleen prestakuntza ala indarkeria saiesteko neurriak ere nagusi izango dira, baina ohiko hasiera honetan lehenbiziko arazoak ere badaude nabarmentzekoak eta horietako bat da osotu Lanbarriko eskola pribatuko guraso elkarteak aipatu duena, erantzunak eskatu dizkiote hezkuntza sailari, ikasleen 60% behar bereziak dituen zentroa finantzatzea eskatu bai dute. 33 eguneko gose greba egin ondotik osotu Lanbarriko guraso elkarteak ikastolaren atarian protesta egin dute ekintza errealak eskatuz. Gose greba iraunduen denbora tartean Lakuako gobernutik komunikaziorik ez dutela jaso salatu dute. Gaur bilduko dira hezkuntza sailarekin eta bilerak zer emango duen ez dakite, hortaz ere kexatu dira. Osotu Lanbarri guraso elkartetik uste dute euren eskaerak argiak eta bidezkoak direla, hezkuntza proiektuaren jarraipena bermatzea eskatu dute, egonkortasun eta iraunkortasuna ziurtatuz. Eta behar bereziak dituzten adin txikikoen gurasoek elkarretaratzea burutu dute Donostian, izan ere Aspazeren zerbitzuek izango duten murrizketen aurka protesta egiteko. Elkarteak 2 eta 20 urte bitarteko desgaitasun larria duten haur eta gazteak hartatzen ditu eta ikasturte berriko egutegian 33 egun gutxiago jaso dituzte. Se quedan en casa por primera vez en 20 años. No tienen educación los 213 días que han tenido hasta ahora. Les han reducido el servicio de educación y les han reducido eso Aspace y educación les ha reducido el transporte, el acceso a esa educación. Zer irratean hainbat gurasok elkarrizketa eskaini eta aferaren xehetasunak aletu zituzten. Besteak beste azaldu dute garraian murrizketak egin dituztela duela hainbat hilabetez. Ondorioz hainbat umek ezin izan dute zentroetara joan eta ez dute zerbitzuri jaso. Azpimarratu dute arrazoi ekonomikoak daudela aferaren atzean. Informazioaren aria. Estatu Batuetako hiriburuari autonomia kendu, polizia bere agindupean jarri eta Guardia Nazionala zein Polizia Federalak hirian zabaldu eta 3 astera, gero eta argia dago
Donald Trump ez dela Washingtonekin konformatuko, bere aurka egin duten hiri demokratak ditu orain jok puntuan, eta ondorengo egunetan ere gertaliteke Chicagoren edo Baltimoren aurka egitea. Donald Trump ez dute gustuko Washington DC-en botoen 6%, baino ez zituen lortu presidenteak iazko azaroko hauteskundeetan Ameriketako Estatu Batuko hiriburuan. 82 demokratentzat izan ziren. Trumpek betidanik izan du Washington jomugan eta orain hiria militarizatzea lortu du. Kriminalitatea izan da aitzakia, baina bide batez hiriko izaera kritikoa isildu du. Guztira 6 estatu errepublikanok beren Guardia Nazionaleko tropak bidali dituzte hiriburura. Kriminalitateak bera egin du nabarmen, akaso badu militarren presentziarekin zerikusirik, baina datuek erakusten dute delituak bera egiten ari zirela jada Trump agintera heldu aurretik ere. Edozein kasutan paradigma bat ezarri du Trumpen gobernuak eta badirudi bide horri berbera ezarri nahi duela orain Chicagon eta Baltimoren segurtasunaren aitzakia baliatuz. Inork ez du ukatzen indarkeria eta segurtasun arazoak dituztela, erpin asko dituen arazo konplexu batean, pobrezia, desberdintasun sozialak, armak luzeko erraztasuna, arrazismo sistematikoa, narkotrafikoa dota ari lotutako gaizkile taldeak. Baina bi hiri hauek ere Trumpen oposizioaren gotorlekuetako bidira. Izan ere badira kriminalitate maila guztiak apurtu dituzten bi hiri, Memphis, Tennessee edo St. Louis, Missourin, baina bertan Trumpek irabazi zuen eta tropak bidaltzeko aukera ez dago mahai gainean. Segurtasunekoa baino gatazka politiko baten aurrean gaude beraz, ez erosoak diren hiriak isilarazteko. Still, we take these threats seriously and we find ourselves in a position where we must take immediate, drastic action to protect our people from federal overreach. I'm signing an executive order today that will launch the Protecting Chicago Initiative. Illinoisko Chicagoko alkateak dekretu bat sinatu berri du Trumpen inbasioari aurre egiteko, hiriko poliziari indar federalarekin batera patrullatzea debekatzen die besteak beste, ez dezaten parte hartu hauek migratzaileen aurkako sarikadetan. Eta nazioarteari jarraiki ere esango dugu asteburu honetan lurrikara gogor batek astindu duela Afganistango ekialdea, Pakistanen mugatik gertu, lehen balantzean 800 hildako baino gehiagoren berri eman dute tokiko agintariek eta 3.500 zauritu gutxienez. Hogei Belategi, egunon? Egunon, egunon entzule guztiak eta aipatu berri duguna, behin-behineko balantzea da besterik ez, litekena da dagoeneko kopuruak gora egin izana. Esandakoa lurrikara igande gauean eman zen 6,0 graduko indarrarekin Richter eskalan, jarraian hainbat erreplika eman ziren ere. Epizentroa Nangarhar probintziatik 27 kilometrora kokatu du, Estatu Batuetako zerbitzu geologikoak 8 kilometroko sakoneran. Horrek eragin du kalterik handiena, entzutzen ere, ez delako sakonera handien eman. Kalte handienak Kunar probintzian neurtu dira, 100 etxe eraitsi dira bertan eta milaka pertsona daude zaurituta eskualdeko agintarien arabera. Nazio Batuak Afganistango ilargi erdia eta Afganistango gobernu talibana erreskateak koordinatzen ari dira. UNAMA Nazio Batuen misioak larrialdi laguntza banatzen ari daia da eta ilargi erdi gorriak mediku taldeak bidali ditu aipatu probintziara. Hau da Afganistanek azken urtean izan duen lurrikararik larriena. Gogor ekarriko dugu 2023ko urrian Herat probintzian izandako beste lurrikara batek 1.500 hildako baino gehiago utzi zituela. Shangaiko taldearen goi bileran, gerra hotzaren pentsamoldea sustatzen jarraitzea egotzi die Ameriketako Estatu Batuei Xi Jinpingek, Errusiako Vladimir Putinek berriz, Ukrainako gerrarekiko Txina eta Indiak izandako jarrera eskartu du, eta Indiako Narendra Modik berriz ez du aukera galdu Pakistanen aurka egiteko. Nazioarteko erakunde eta estatu askoko arduradunen aurrean, mintzatu da azken orduetan Xi Jinping, Txinako presidentea mundu berdinzaleago eta multipolarrago baten alde egiteko, eta Estatu Batuak sistema horri mugak jartzen dizkiola kritikatu du. Bertan, ordezadutako aliatuak unilateralismoaren aurka egitera ditu eta Nazio Batuen estatusa eta agintaritza irmoki defendatzera egonkortasun endartzeko mundu zurrunbilotsu honetan. Binakako bilerak edukitzeko ere baliatzen ari dira goi bilera barkatu Shangaiko taldean ordezatutako estatuen artean. Уважаемый господин председатель,
Besteak beste, Vladimir Putin eta Xi Jinpingen arteko bilera izan da. Putinek eskertu egin ditu Txinak, Indiak eta blokeko beste bazkide batzuek Ukrainako gerrari amaiera emateko egindako ahaleginak eta berrestea ere mendebaldeak Ukraina NATOn sartzeko egindako saiakerak eragin duela besteak beste egungo krisia. Narendra Modi, Indiako lehen ministroak zero tolerantzia eskatu du mugaz gaindiko terrorismoaren, separatismoaren eta estremismoaren aurrean Kashmirren inguruan Pakistanekin abian duen gatazkari referentzia ginez. नियमित रूप से कई उच्च स्तरीय बैठकें भी हुई है। Eta mezutxo ere utzi dio Modik Putinipegi, Indiako lehen ministroa bisita ofiziala egitera deitu baitu Putin, ziurtatuz 1.300 milioi indiarrek besoak zabalik hartuko dutela. Ba, seguru aski petroleare izango dute izpide. Auskalo. Eskerrik asko bai. Gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Heldu zaigu kirol kontuak aipatzeko tenorea eta esango dugu Euskal selekzioak 4 urre eta 3 zilar eskuratu dituela munduko Wallball txapelketan. Euskal pilotariek final guztia jokatu dituzte 7 domina lortuz, lorpen historikoa izan dela nabarmendu dute pilotariek, bai parte hartze ofizialagatik eta baita emaitzengatik ere. Urratxez, Euskal selekzioa ikusgarritasuna lortzen ari da nazioartean. Maiatzean Gernikako jaialai pilotalekuan nazioarteko txapelketetan estrenatu ondoren, orain munduko Wallball txapelketan lehiatu da herberetan. Hori gutxi balitz 7 domina lortu izan ditu 4 urre eta 3 zilar. Banakako emakumezkoetan, banakako gizonezkoetan, binakako gizonezkoetan eta binakako mistoetan lortu dituzte urrezko dominak. Zilarrezkoa ordea banakako emakumezkoetan, banakako gizonetan eta binakako emakumezkoetan. Eta aipatuko dugu fitxaketen merkatua ere abian dela, Osasunak fitxaketa garrantzitsua burutu du, Xeraldo Becker regalekoa dator Nafarroara eta 2027 bitarteko kontratua sinatu du. Gainera, klubak eta jokalariak adostu dute aukera bat kontratua denboraldi bat gehiago luzatzeko, hau da 2027-28 denboraldira arte. Beckerrek 10 milioi euroko etete klausula izango du eta aurkezpena datozen egunetan egingo du Osasunak. 30 urteko jokalaria Realetik iritsi da eta Osasunaren indarte estrategikoa izan daiteke Becker, bere esperientzia eta abiaduragatik. Bestalde, Unai Benzedor erdilariak Levanten jokatuko du datorren 2 denboraldietan Atletik utzita. Atletik Kastelen gauean baieztatu duenez, Valentziako taldeak ez du erosteko aukerarik izango eta akordioak helburu kolektiboen araberako bonusak eta parte hartzearen araberako klausulak jasotzen ditu. 24 urteko futbolaria da Benzedor eta 3. aldia da utzita ardituko dena lehenago Ibarren eta Racing Santanderren jokatu du. Horrela, EA Sports Ligara bueltatzen da oraingoan Levanteko elastikoarekin. Aipatuko dugu baita ere, zuri urdinek Carlos Soler eta Jangel Herrera fitxatu dutela. Eta aipatuko dugu baita ere atzokoan Eibarrek partidua izan zuela, partida tristea, galdu egin zuelako, Alkoraz futbol zelaian Hueskaren aurka, zehazki 2-1 galdu zuten armaginek, Hipermotion ligako 3. jardunaldian. Eibarren gola Jon Maguzelaiak sartu du, baina Hueskaren 2 golekin aurretik geratu dira etxekoak. 2 gol horiek gainera Eibarko jokalari hoiek egin dituzte. Partida amaiera gatazkatsua bukatua izan da ere, Ana Intzarbila kanporatua izan zen zuzenean txartel gorriak ikusita. Horrela 10 jokalarirekin aritu behar izan du Eibarrek azken minutuetan eta momentu horretan etorri da Enritzen gola Hueskari garaipena mandiona. Beina San Joseren taldea beraz 4 punturekin geratzen da sailkapenean eta une honetan taularen erdialdean dago kokatuta. Hiru minutu besterik ez, goizeko 8:30 izan daitezen eta zozketa baten berri eman behar dugu. Kirol zozketa bat, izan ere Atletik eta Osasuna parez pare izango ditugu. Aurtengo Euskal Herria txapela lehiaketan irailaren 4ean da hitzordua, aste honetan bertan Barakaldon eta naiz irratian, zuentzako sarrera bikoitzak dauzkagu. Beraz, porra, besterik ez duzue bidali behar edo aurre ikuspena gure WhatsApp zenbakira, 644-639-994 telefono zenbakira, Liga hasi berritan Balberderen, Lehoien eta Lixiren Osasunaren sasoian eurtzeko hitzordu garrantzitsua izango da aurtengo txapela,
Sandakoa irailaren 4ean 8:30 Barakaldoko Lasesarren dugu hitzordua, bertara joan nahi izan ez gero, bidali porra gure WhatsApp zenbakira, gogoan izan 644-63-299 dela gure telefono zenbakia. 644-63-299 porra bertan eta ostera zuek partiduan. Daniel Hendler, zinemagile uruguaiarraren 27 Noches filmaren mundu estreinaldiak irailaren 19an inauguratuko du Leian Zinemaldiaren sail ofiziala eta Leiaz kanpo emango dio amaiera berriz Kasia Adamik zuzendari poloniarraren Winter of the Crow pelikulak hilaren 27an. Astearte honetan jarriko dira salgai inaugurazio galarako, amaierako galarako eta Jennifer Lawrence aktore estatubatuarra orezko Donostia sariarekin aintzatesteko ekitaldirako sarrerak. Hiru saioak Kursal auditoriumean izango dira eta Belodromoan berriz amaierako ekitaldiko 2 film luzeren emanaldiak gauzatuko dira irailaren 27an. Informazioaren aria. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidei dagokienez, iraila baduguna barmentzeko jazuraren bat? Bai, bidera lanak direla eta N121 errepidea Irunen, Lamiarriko tunelean itxita dago norantza bietan eta desbideratzea dago GI 3455, beraz kontuz puntu horretan. Baitare esango dugu, istripu larria izan zela Bart gauean, A36-32 errepidean Okondon Araban bertan istripu horretan autoa irauli eginda eta iraulketa horren ondorioz gazte bat hil eginda eta beste bi gazte larri zaurituak daude, gazteak dira istripua izan dutenak, 17 eta 19 urte arteko gazteak eta esango dugu, hain zuzen
istripua izan dutela, irauli egin duela bertan zihoazen autoak, eta istripu horren ondorioz gaztea bat hil egin da. Eguraldiaren ondinorako guztiak ere jasoko ditugu, Iker Ribarruzea. Eguraldi egonkorragoa nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, bereziki kostaldetik gertu, baina hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta giro hau lasaia izango da. Bestetik behe-laino pixka bat ere agertuko da barnealdeko bailaretan, baina segituan desagertuko da. Beraz, lurralde osoan esan bezala giro atsegina nagusituko da. Arratsaldean hodei geruza ez da intrinkoa izango eta giro argia eta atsegina nagusituko da, naiz eta goi mailako hodei finak ugariak izango diren. Haizeak goizean hegotik eta bizi xamar joko du, bereziki kostaldean, arratsaldean iparraldera egin eta bolada biziak edo bolada zakar batzuk ere utziko ditu. Bereziki lurraldearen barnealdean, temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza freskoa izango da, 8 eta 15 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz gora egingo dute eta oso balore atseginak izango dira. Kantauriar isurialdean 23 eta 26 gradu bitartean joko dute goia, eta Hego Isurian 25 eta 28 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Giro honetan esango dugu temperaturak freskoak direla Euskal Herriko hiriburuetan, une honetan temperaturarik freskoenak Iruñan ala Gasteizen dauzkagu, 12 eta 11 gradurekin urrenez urren, Donibane Garazi ala Maulen ere temperatura freskoak une honetan 14 gradurekin, 16 gradu berriz Donostia ala Bilbon eta Baionan berriz 17 gradu dauzkagu une honetan. Eta gaurkoa irailaren 2 da. Eta aitzaki hau hartuta, merke den aitzaki hau hartuta, Billy Prestonen kantu batekin jarraituko dugu. Gaurko egun batez jaio zen 1956 urtean.
Moztu brum. Egin pi. Beti garaiz pi. Atezate pi. Lanera brum. Ez, lanera brumez. Lanera ere egin pi. Pi, pi, pi. Euskadi ondo mugitzen da. Aurrera goaz jasangarria, kalitatezkoa eta pertsona guztientzat irisgarria den garraio publiko batekin. Eusko Jaurlaritza. Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure bost abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina, momentuz lehia bizia Urdaibai eta Orio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra hirugarren tokian, eta... Aldeko igandeko denbora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77 Bermeok, haze poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko itzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11etan hasita analisi onenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi, astea betetzear da Euskal Herrian azken garraiolari bat lan istripuan hiltzela. Iraganden asteazkenean 38 urteko Iruñeko garraiolari batek istripua izan zuen AP15 errepidean herri berrin. Urtean 14 garraiolari galdu dute bizia eta 3 sindikatuak salatu du, hilabetean bat hiltzen dela. Salaketa honen berri izango dugu goiz honetan. Oxan Altuna, garraiolarien 3 sindikatuko kidea da, egunon? Egunon. Iraganden asteko istripua goizeko 4 aldera izan zen, sindikatutik ere adierazi duzue, ez dela hau lan egiteko ohiko ordua, salbuespenezko egoera izango litzateke halako orduetan errepidan izatea? Bai, ez normalena, danok atxedena hartzen dugunean, batzu lanean izatea, ez, eta, gero istripua gertatzen dira, ez. Nafarroan martxoan ere ordu berean gertatu zen beste istripu triste eta malgarri eta larri bat, ez. Goizeko 4etan 2 kamioek aurrez aurre jo zuten eta 4 garraiolari hiltzean. 2 garraiolari joazten kamioi bakoitzean, ez. Eta goizeko 4etan beti dago arrisku gehiago, bolako gertaera zoritxarreko gertaera bat izateko, ez. Eta, kasu hartan, 2 garraiolari joazen kamioi berean, bat gidatzen eta beste atxeen hartzen. Ez dugu uste danik atxeen hartzeko modurik onena, eta ez diala baldintza duinagoiek lan egiteko, ez. Esan dezu hilero bat hiltzen dena, eta guk esan dezu da gutxienez bat. Gutxienez bat. Aurtengo estadistika, da oso latza, iaia 2 hiltzen dira hilero. Ia urte osoan 10 garrailari hiltzean Euskal Herrian, lan istripuetan, eta urtean abuzturako 14 dira, ez. Eta, garraio sektoretik haratago guten bakea ere, esan dezakegu gutxienez astero langile bat hiltzen dela Euskal Herrian, eta hori ere oso gorra da, ez. Aurten 56 dira, ia 64 hiltzean, eta, astero gutxienez bat, langile bat. Eta garraioilariak, baita ere, hilero bat. Hain zuzen, errealitate bortitz horren atzean ere salatu duzue, lankarga eta erritmoak, altuak eta handiak direla, nolakoak izaten dira. Gaur egun ohiko garraiolari batentzat, zer nolako baldintzek eragiten diote hor muturrean egotea edo ezin egonean egotea? Lanbidea asko estutu da, ez, eta horren ondorio da, ez dagoela releborik, eta batetik, ez dute garai batean irabazte zutena irabazten, ez, eta gero eta presa eta presio gehiago egaite dute enpresak, ez, enpresa dute, eta, horren ondorioz, atxedena hartzeko ere zailtasuna dituzte, ez,
ordutegi estua dituzte, karga handiaekin ibili behar dira, gero ez dago ondo ordainduta, azpi kontratazioa daude, horren ondorioz, lan jardun luze, erritmo estuak, esan dugudan bezala gehiagozko pisuak, eta azken finean, atxeden hartzeko oztopoiek, horrelako ondorioak izate dituzte. Guk esaten duguna dela, baldintzak askarren ondorio direla gertara hauek, eta, administrazioak zerbait indarko lukela, ez? Badira ja 30 urte, hasi zianetik, lan osasun eta segurtasun araudiak egiten, baina ez da ikusten emaitza erik emate dutenik, ez? Batetik enpresek ez dute askotan araudia betetzen, eta administrazioak ez dut zer egiten, arau horiek bete daitezen, ez? Eta horren ondorioz, emaitza aipatu duguna da, ez? Inbeste garraiolarik galtzen duela bizitza errepidean. Horre, jakin nahi dugu, baita ere ordutegi dagokienez, egoera horretan, garraiolariek zer izaten dute? Muga bat, iristeko ordu bat, edo bidaia gauzatzeko gehienezko denbora tarte bat? Bueno, denetari dago garraioan, baina bai dakate araudi oso zorrotza, ez? Hainbeste ordu gidatu ditzazkete, beste hainbeste, atxeden tartean atxeden batzukin behar dituzte ordu erdikoak, eta hori atxeden luzeak, eta araudia hor dago. Lehen aipatu dut, bi garrailari, joaten badira kamioi bakoitzean, orduan, kamioi hori ez da geratzen 18 orduan segidan, ez? Lehenengo batek gidatzen du, gero horri atxeden atokatzen zaionean besteak hartzen du volantea, eta horrelako egoerak badaude, eta gero daude adinean dabiltzenak furgonetekin eta kamioi txikiekin horiek ez dakate mugarik, takonafurik, eta hor badakigu, baldintza oso kaskarretan lan egite dutela, lan jardun oso luzeak, eta horrela dago, gero badaude beste, problematika batzuk, ez, daukate jubilatzeko aurretik, adina bete aurretik jubilatzeko aukerarik ez zaie aitortzen garrailariei, beste lanbide batzuei aitortzen zaien bezala, ameatzariei, zuhiltzaileei, edo poliziei, edo hori da gure aspaldiko aldarrikapen bat, uste dugulako adin batetik aurrera, arrisko handiagoa dagoelako, buruko bat, bihotzeko bat izateko, eta ez da bakarrik jartzen arriskoan garrailarien bizitza, baita errepidean gabiltzen beste guztionare, eta horregatik, aspalditik eskatzen dugu. Eta gero baita aipagarria da, bihotzeko gaitzek, ondorio handiak dituztela, edo ondorio larri dituztela sektore honetan, ez? Iaz 14, aurten ja, 14 hil dira, eta gutxienez 5 hil dira kabinan, ez? Ez istripu bat izan dutelako, edo bihotzeko bat izan dutelako. Eta horregatik eskatzen dugu baita araudietan, bihotzeko arazoen estadistika hauek kontuan izateko, ez? Araudi egiten denean, ez? Horre, hain zuzen aipatu duzu, horre sektorean ere zalaparta, edo behintzat ezin egona eragin duen beste akaso azpi sektore, edo behintzat kompetentzia kasu bat, kamioi handiei kompetentzia egiten dieten eroiko gidabaimenekin ibiltzen diren kamion eta bihurtutako furgonetak, hauek azkenean autoen araudiekin funtzionatzen dute, ez dute abiadura mugarik, ez dakit egoera hau, nolakoa da? Badago ezin egona edo lehia sentsazio hori? Hori baino gehiago da, hori dela oiana, ez da, esan nahi dut, ordu pila bat lan egite dute, baldintza oso kaskarretan, eta egia esan, igual sektoreko arazo ondinetakoa izanik, furgoneta edo kamioi txikiekin dabiltzanen arinen sektore hori, ez. Garraiolari autonomak kamioi handiak indabienak ez dio begiratzen txikiaren lehiari. Nahi duena da, soldata duin bat lan duinak eta
eta horrelakoak, ez? Eta gertatzen ari den beste prozesua da, lehen kanpora juten zianak, ez dira juten, ez? Eta saiatzen dira egunero etxean lo egiten, ez? Eta gero, Europa osoko arazo bada, errelegorik ez dagoela, ez? Gazterik ez da bilela garraioan, eta normala da, ez? Soldata normal bat edo euskeri bat irabazteko, baldintza txarroietan lan egiteko prest ez daudela, ez? Pasa behar baituzu egun etxetik kanpo, eta soldata normal bat irabazteko, nahiago dute gazteek, gazteek baloratze dute denbora, ez, izatea, eta horregatik, ez da horrelegorik, eta, hori esate dute, ez, garrelaren premia handia dagoela, eta konponbide bezala egite dutena da, kanpoko garreleriei errestasunak eman, konbalidatzeko baimenak eta karnetak, baina guk uste duguna da, konponbide bakarra dela, baldintzako hobetu, eta erakargarri egiten bada lanbidea, orduan gazteak ere, preste ongo direla, ez, hontan alitzeko. Eta atzerritik gidariak ekartzen diren bezala, gure errepidetan ere ikusten ditugu atzerriko matrikula duten kamioiak. Ez dakit, atzerrikoa baldin bada kamioi honen eskakizunak edo bete beharrak ezberdinak izaten dira Euskal Herrikoekin alderatuz? Aldea dagoena da, hemengo garraleriak hemen orten du etxea, hemen ordentzen ditu zergak, eta gerta daiteke hemen lan egitea, beste nomaiten biziten eta familia daukan, eta garralere batek, eta horrek eragina dauka hemengo garraleriarengan, ez? Tarifetan daka, ez? Garraiaren presioak bandatu daitezke. Gero badakigu, enpresa handietan jokabide makur asko egoten dela, eta horre guztiak eragina dauka. Enpresa handiek markatzen dituzte presioak, eta horretan lan egin behar du, ez? Hemengo garraiariak horregatik, asko estutu da, ez? Bai lanaren presioen aldetik, azpi kontratazioak, eta horrek eragina daka, garraiariaren baldintzetan, lan gehiago edo jornada luzeagoak egin behar ditu, edo karga handiagoak eraman, eta hainbeste aipatu ditugun baldintza horiek, ez? Baina, bai dakala eragina, ez? Kanpotarra beste presio batzutan lan egiteak, eta horretaz guztiaz baliatzen diren enpresa handiak, eta azken eragina dauka autonomoengan ere. Hor, zehazki, garraiolariaren autokontrol elementu ere takografoa ere bada, honek ez luke baliagarri izan behar baldintza duinagoetan lan egin alizateko? Hori litzake helburua, baina gertatzen dena da, hor daude, atxeden eta lanaldien araua hor dago, eta horren helburua da, garraiolariaren bizitza duintzea, edo, bestela gertazitekeen, 24 ordu lanean gidatzen eukitzea garraiolari bat, ez? Baina, horrek markatzen ditu, eta hori berez ona da, baina enpresak saiatuko da, zuk ahalik eta ordu guztiak lan egitea, ez? Iritsi behar delako karga hori, bezeroak presa daukalako, ez dakit ahalik eta azkarren, auskal honora, ez? Eta erritmo handiko lana da, ez? Edo ordutegi estuak dituzte, ordu asko lan egite dute, horrek eragina dauka atxedenean, eta gero gertatzen dira, ikusten da, istripu asko gertatzen direla, eta ez dagoela horrekiko sensibilidadeik ikusten dugu, ez? Berke ateratzen da, eta, ondorioek ezakate enpresek, eta
Horrela dago sektorea, bai. Bai, eta gero, hain zuzen ere, takografoaren bueltan ere, bada, kasuistika oso propio bat, akaso, gehiengoarentzat ez ezaguna dena, horre takografoaren muga heltzen baldin bada, garraiolariak ez baldin badu kamioia gidatzeko denbora gehiagorik, zer gertatzen da? Kamioia edonon utzi behar da ezinbestean? Ez izuna jartzen da, eta bai, geratuko da, eta baina garrailariak hurrengo gunean gidatzeko eskubide izango du, edo baimena, eta bai, ez da hori oso bat, egoten dira nada, isunak handiak dira, ez? Eta trampak ere bai egoten dira, eta esan dugu lehen, ez, kamio bakoitzean bi garrailari joten badira, ez du esaltarako balio horrek, ez? Bat gidatzen ari denean, bestea ondoan atxeden hartzen ari da, eta ez dugu uste atxeden hartzeko modurik onena denik hori, ez? Eta kamio hori etengabe martxan dago, ez? Batek gidatzen du edo besteak, eta horreren aurriak hartu daitezke. Justu, sindikatu ere kexu dira, ez dauelako behar beste ikuskatzailerik. Hori bai, noski. Hori indartu beharko litzateke. Kontrolak indartu beharko litzateke, balintzak kaskarroiek saiesteko, ez? Eta araua baitatzen ez dituztenak zigortzeko. Baina lehen aipatu dut, ez? Enpresa askok behartze dituzte lan egitera garrailariak, eta ez dute betetzen araudia, baina patronalak, barkatu, administrazioa beste aldera begiratzen du askotan, ez? Ez dago nahikoa kontrol, ez dago nahikoa ikuskatzaile, eta hori egia da realitate bat dela, eta eta horrek ere ondorio latza euskalak, bai esan. Eta ikuskatzaileak propioki, garraiolariekiko, ezakit, elementu bereziak aztertzen dituzte, ala ohiko lan ikuskatzaileak dira? Lan ikuskatzaileak dira, eta garraio sektoreko ikuskatzaile konkretuak ere badaude, ez? Baina, uste dugu gutxiegi direla, eta ez dela nahikoa begiratzen hori, eta zaindu beharko litzateke dela gehiago langileen segurtasuna eta osasuna, ez? Eta propioki ikuskatzaile berezitu horiek zer aztertzen dute? Garrailariak araudia betetzen duen, 4 ordu eta erdi eta gero ordu erdiko atxeden egin duen, eta horrelako gauzak, ez? Bai, begiratzen da, egunean zenbat ordu lan egin dituzun eta zenbat atxeden hartu duzun, eta baita astean ere daude derrigorrezko atxedenak, ez? Bi egunean ezin duzu gidatu, eta horrelakoa daude. Eta gero, hilabete osokak ere badaude. Derrigorrezkoa da, zure herrialdera bueltatzea, ezagila, 2 hilabetean behin, edo arauan nahiko zorrotzak dira. Azkenik ere... Gertatzen dena da, sarri ez dela betetzen, ez? Eta horrek ondorio nahikorik ez duela izaten, ez? Bai. Azkenik ere jakin nahi dugu, salatu dela kooperatiba faltsuak badaudela, nolakoak dira hauek? Garrailariak tituloa behar du, ez? Eta gertatzen da, kooperatibak sortu ezkero, kooperatibarentzat lan egiten duten garrailariak badirela, ez? Eta azkenean baliatzen dira jendearen beharraz, eta kamioia garrailariak berak erosten du, eta kooperatiba horientzat lan egiten dute, ez? Eta enpresa bezala funtzionatzen dute kooperatiba horiek, eta azkenean gastua, inbertsioa garrailariarena da, eta, funtzionatzen dute dozein enpresa bezala, ez? Eta horrek, badaude, eta guzti hori da, garrailari autonomoentzat, lehia desleiala esaten dena, ez? Garrailariak inbertsio handia egin behar du, gastu handia dazka, eta baimena behar du, eta... lanbide honek arrisko handia ditu eta ez bakarrik errepidean gidatzen dutelako edo
errepidean lan egite dutelako, beste gauza asko eskatze ditulako, ez? Inbertsioa, baimenak izatea, bezeroak lortzea, kontabilidadeak eraman, eta hori garraio autonomoa bere kamila daukan komiartean enpresariantzat, alegin handia eskatzen du. Eta beste batzuk, hori arresago egite dute, kooperatiba faltsu hauetan elkartuz edo. Guzti hauekin gelditzen gera, eskerrik asko sektorearen erradiografia paregabe hau eskaintzeagatikan. Hoxan Altuna, garraiolarian 3 sindikatuko kidea, eskerrik asko. Ez horregatik, eskerrik asko egin. Horrengo batean, Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:00 dira, ongi etorri naiz irratira entzule. Gazte baten heriotza eta 3 zauritu eragin ditu Okondon izandako autoistripu larri batek. Iraia Kamra, egunon. Egunon Peli eta egunon entzuleak, hori da gaur goizaldean istripu tragiko bat gertatu da Okondon eta ondorioz 17 eta 19 urte bitarteko gazte bat hilda eta beste 3 zauritu dira, horretatik 2 larri. 4 gazte zibazen ibilgailuan 2 neska eta 2 mutil. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, istripua goizaldeko ordu bata pasatxoan gertatuta, A3632 errepidean Okondoko udalerriaren inguruan. Autoa errepidetik irten eta irauli eginda barruan zibazen gazteak harrapatuta geratu direlarik. Suhiltzaileek lagunduta gazte guztiak erreskatatu dituzte eta osasun zerbituek bihotz biriketako bizkortze maniobrak egin dizkiete. Hala ere gidaria gaztea bera ere istripu lekuan hilda eta beste 3 ospitalera eraman dituzte 2 zauritu laurrik. Istripua errepidearen itxiera eragindu eta ez da trafikorako berri zabaldu goizeko 5:00 arte. Bestalde Durangoko azokaren 60. edizioa abenduaren 5-tik 8 egingo dute eta erakuslek Durangoko azokan izena emateko epea zabalik dago gaurtik. Iraiaren 30 arte emanalko dute izena argitaletxe, diskoetxe, ekoiztetxe, elkarte erakunde, banatzaile eta autoekoizlek maila jartzeko eta Durangoko azokaren webguneko erakusketaria atalean egin barko dute eskaria. Hala ere aurrerago beste zenbait inskripzio ipiniko dira martxan, besteak beste egitarauko proposamenak egiteko eta ikasleek goizean parte hartzeko. Hauexek nabarmentzekoak orain eta baita egunaren nondik norakoak jasoko ditugu. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleok, gaur ere atzo bezala ikasturte hasierako kontu asko espero ditugu. Asteko Jose Ramon Bengoetxea EHUko rektorearen taldeak agerraldia egingo duela aurtengo planak azaltzeko edota Nafarroako Unibertsitate Publikoak ikasturte hasierako datuak emango dituela. Ikasturte hasierako agerraldia duen beste eragile bat AEK izango da, bestalde Lakuak Gobernu Kontseilua du gaur eta bide batez hezkuntza saila osotu Landabarriko familiekin bilduko da hilabeteko gose grebaren ostean. Baita ere, Lasarteko Atxobakar egoitzan egiten ari diren lanetara bisita egingo du Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiak. Eta 1972an hildako Senki eta Murgiri omenaldia egingo diete Lekeition eta beste tokiko hitzordu bat Sustrai Erakuntza Fundazioak elkarretaratzea egingo duela Odietako haranaren aurka. Ekonomiari dagokionez, langabezia datuak ezagutuko ditugu gaurkoan, enek Euskal Txal Haragiaren egoera salatuko du eta Komisiones Obreras sindikatuak Nafarroako lan ezbehar kopuruaren datuak eskainiko ditu urteko lehen seihilekoan. Kanpora begira, Illa eta Puigdemontek bilera egingo dute gaur, arratsaldeko 4:00 izango da, bestalde gaur abiatuko da ere Bolsonaroren epaiketa saiakera kolpistagatik, eta nola ez Gazara begira egongo gara, baita bertara doan nazioarteko flotillara ere, gurean ere aipatzea Gernika Palestinak prentsaurrekoa emango duela goizeko 11:30, eta amaitzeko bueltak 10. etapa du aste arte honetakoa, Sendabiba eta Belago artean ibiliko da, eta adi egongo gara Palestinaren aldeko protesta posibleak eta gure eskuk ikurrinak eramateko egindako deialdia direlata. Horixe bera, adi egongo gara. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte.
Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide okinez bada, nabarmentzeko jazueraren bat? Lehen aipatu moduan bidelanak direla eta N121 errepidea itxita dago, Irunen Lamiarri tunelean itxita dago norantza bietan, eta desbideratze dago G345 Errepidei dagokionez, adibili, beraz, N121 errepide hartu behar izan ez gero, eguraldiaren berri ere jasoko dugu Ikerri Barruzea. Eguraldi egonkorragoa nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, bereziki kostaldetik gertu, baina hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta giro lasaia izango da. Bestetik behelaino pixka bat ere agertuko da barnealdeko bailaretan, baina segituan desagertuko da. Beraz, lurralde osoan esan bezala giro atsegina nagusituko da. Arratsaldean hodei geruza ez da intrinkoa izango eta giro argia eta atsegina nagusituko da, naiz eta goi mailako hodei finak ugariak izango diren. Haizeak goizean hegotik eta bizi xamar joko du, bereziki kostaldean, arratsaldean iparraldera egin eta bolada biziak edo bolada zakar batzuk ere utziko ditu. Bereziki lurraldearen barnealdean, temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza freskoa izango da, 8 eta 15 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz gora egingo dute eta oso balore atseginak izango dira. Kantauriar isurialdean 23 eta 26 gradu bitartean joko dute goia, eta Ego Isurian 25 eta 28 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Zarauzko Euskal Jaian mugitu Euskotrenekin. Irailaren 9an, zerbitzu bereziak jaiaz gozatzeko, autoaz kezkatu behar izan gabe. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina momentuz lehia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra hirugarren tokian, eta... Igandeko demora egingo du, bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77 Bermeok, haze poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko hitzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11etan hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria naiz irratian. Goizeko 9:07, kontrabandisten eguna hartuko du Sarak igande honetan, eguneko unerik bereziena, kontrabandisten 72. lasterketa izango da, 8,4 kilometroko ibilbide bereziarekin eta kontrabandisten janzkeran, aurren lasterketa 5etan hasiko da eta helduena berriz arratsaldeko 6etan. Ostera, festak jarraipena izango du Mutxikul taldearen kontzertuarekin eta diskobolorekin, aurtengo gonbidatuak, Igantzi eta Biriatu izango dira, bi herriak erraldoiekin, joaldunekin, ala korrikalariekin ibiliko dira. Jose Kauzabon, Sarako Herriko Etxeko Euskara, Kultura eta Animazioen koordinatzaile elkarrizketatu dute Euskal Irratietan. Bai, gaur Sarako Herriko Etxera hurbildu gara, hemen baitugu Herriko Etxean Jose Kauzabon, eta berekin mintzatuko gara hain zuzen, igandeko egunaz arduratu baita, koordinazio lanak egin baititu, baita antolakuntzan ere buru belarri izan baitugu, eta gurtuko dugu eguerdion. Eguerdion. Eguna, errandugu igandeko eguna, kontrabandisten eguna izango baitugu. Kontrabandisten eguna da edo lasterketa? Odan, hasi zen lasterketarekin. Hori izango da,
bigarren edizioa, baina sortua izan zen 1971 edizio batzu ez dira izan beroarengatik eta abar. Eta hasi da lasterketa batean inguruan, bai gazte batzu, pixkat leian eta humorearekin. Eta gero emeki joan da merkatu bat horren inguruan garatzen, eta gero batzutan animazio bat edo beste. Eta hor azken urtetan asumitua da eta hautetzen nahikeria izan da. Zinez kontrabandisten egun bat antolatzea, ahemantzeko, kultur mailan, laborantza mailan, lurraldeko jende guzi hori. Sarako herriko etxeak du bultzatzen, baina elkarten laguntzarekin burutzen da eguna eta lasterkaldia ere. Bai, hori da, beraz, herriko etxeak du antolatzen eta kudeatzen, baina gero lasterketarentzat Sarako herrika dugu hor partaide eta antolaketa lagun. Horiek adituak dira, Sarako trail eta antolatzen dute, beste itzordu batzu ere herriko bestetan, eta orduan hor lizentzia, kronometro eta bertzeekin adituagoak, eta biziki untsa moldatzen gira, ikuspegi bera dugu, eta azken urteetan hor proposamen ezberdinekin badugu online ikastola ere bai. Orduan hasi dira ostatuan, gero taloekin, orai zikiroa proposatze dute eguerditan, baita ere lasterka ibilaldi bat, hasi ziren sorgina trailekin, eta orai ibilaldi familial bat proposatze dute bidesketan, orduan sartzen dira ere egun osoan partaide bezala. Berezitasun ezberdinak ditu, egunak, baita lasterkaldiak ere, eta lasterkaldiaz mintzatzerakoan errango dugu, ez dela lasterkaldi edo lasterketa ireki bat, baizik eta inguruko mugakide diren herriko lasterkariek bakarrik parte hartzen dutela. Bai, hori da, beraz, Sarako herriko etxak gomitak bidaltzen ditu beste 20 egiri, 10 iparaldean eta 10 hegoaldean, denak muga inguruan direnak eta gaueko lanarekin harremana dutena edo izan dutena. Eta herri bakotsak bidali baitu bi lasterkari bere herriaren izenean. Orduan izaten aldira bi gizon, bi emazte, gizon bat emazte bat. Batzuek antolatzen dituzte probak eta hortik ateratzen diren bi oberenak agertzen dira, beste batzuek alatzen dute urtero, hori haien esku da. Eta gero baditu beste berezitasun batzu kurtsa horrek, bata jantzia. Jantzi behar dira pixka bat kontrabandoaren irudia dugunarekin, egan nahi du galtza luze ilun batekin eta gaineko soineko suri batekin, batzuek sabelare emateute buru gainan. Ematen du folklorikoa, baina lasterkarek sufritze dute horrekin, batzutan bero da eta ez dira aditua bate galtzekin lasterka egitea, orai sorta tipiekin eta baute horako ekipamendu biziki puntakoa, hor jantzi horrekin zailago zaie, eta bigarren zaitasuna dutena da zakua. Pixu bat, eta hor baute gizonak 8 kiloko pixu bat eta emazteak 4 kilokoa. Eramaten dutena xaratik abiatzeko eta iltzutzerakoan, eta horrek gehitzen du ere zailtasun handi bat. Odan kurtsa motza, baina aski zaila. Aurten zerrik parte hartuko dute? Herri guziak parte hartze dute, Bai, eta batzutan ez da osatzen, ordan galetzen dute inguruko beste gazte bati. Eta falta badira laupabost toki edo, hor Sarako herriko trailek badu lasterkari sare handi bat, eta zozketan hautatzen dituzte falta diren lasterkariak. Bada eskaera hainitz, eta ganduzun bezala gomitatua izan behar da, ordan bada hola zerrenda bat, eta hortik zozketatzen da zilo batzu bali madira. Hor, ibilbidea izanen dute, Saratik abiatu Sarara itzultzeko, zenbat kilometro dira orotara, ibilbidea gutxi gora bera, zein den errango zen iguke? 8 kilometro terdi dira, eta upatzen dute 7 fago, orduan aski motza, baina aski zaila da igotzea, diesteko aski teknikoa, orduan pixua, eta gero igotze bortitz bat, orduan motza, baina zaila. 72. edizioa beraz ospatuko da aurten, eta lasterketa aipatu dugu, baina egun bat ere antolatzen da, igandean izango duguna, eta egun honek ere hainbat berezitasun ditu, horien artean, aurten 2 herri gonbidatu dituzue, eta 2 herri hortako elkarteak hemen Saran izango ditugu, elkarte edo gonbidatu bereziak? Bai, hori da. Hor egan dugu lasterkariak heldu zirela herri ezberdinetatik, baina hartzen ginen, harreman falta bazela ala ere. Lasterkariak nahasten ziren, baina gero falta ginoen hor zerbait. Izan ziren merkatuarekin hor harreman batzu, eta orduan ideia hortatik nahi izan dugu garatu.
Beraz, autetxeak, herri ezberdinetako autetxeak biltzen dira, eguna aipatzen dute, eta gero herri bakotxak erraten du, guk gure herrian badugu, eta ordan izaten aldira musikariak, ziganteak, pilotariak, artesau batzu, saski egileak, magazki egileak, laborari batzu, eta bakotxaren indarrak ikusita, gero lujaldean, zubiak iten ditugu elkarten artean, laborarien artean, autetxen artean, egunaren antolatzeko eta borobiltzeko. Aurten igantzi eta bilatuko herriak izango dira gomidatuak. Bai, hori bera. Eta orduan hartzen dugu pilotaren kasua, birriatu eta sara liatuko dira bote luzean. Ziganteak, igantziko zigante eta buru handiak etorriko dira, benan sarakoak ere aterako dira orduan eta elgarrekin eginen dute hor ibilbide bat eta Sorriaga parkean bukatzeko. Eta liburutegiak egiten du irakurketa soko bat, hor etorriko da eta ez ditzu igantziko kondalari bat, eta harremanak eta zubiak egin dira, eta haien artean adostu dituzte ordutegiak, eta nok zer nola egin, eta magazki egile eta bi margolari etorriko dira ere hor igantzi birriatutik, saran baditugu, ordan hor ere izanen da artisten soko bat, lehen aldikotz, ordan askin interesgarri eta dinamika edera sortzen du herrian. Elkarrezagutza, elkartruke, transmisioa eta baita etorkizuneko proiektu berriak ere sortu daitezke, elkargune hontatik? Bai, hori da jende elkarrezautzea, eta orai badakigu, ondoko herrian hori badela, eta espero urrengo herriko bestetan, edo iauteritan, edo behar bada, edo nahi bada, hasteko harremana orai, harreman batzu sortu dira, beste batzu berpiztu, eta hau da helburu argi bat egun horrekin. Konkretuki, kontatuko diguzu eguna nola hasiko den eta zer izango dugun igandean, saran? Bai, beraz hasiko dugu goizeko 9:00 Sorriaga parkean, hori da saran sartzen girelarik eta bada etxe bat, Sorriaga izenekoa, eta badu parke bat, batzuek ezautzen dute gaztetxea hor baita ere bai. Eta hor izanen da merkatu bat, merkatu hortan azleak, laborariak hurbilduko dira, ardi, auntza, asto, potioka, kinto azerriekin, orduan ikusten alko dira animale guzi horiek, eta azleekin hitz egin. Izanen da horien ondoan ekoizlean merkatu bat, orduan sagarnoa, estia, gasna, xerrikia ere atxamaten alko da, eta artesauen merkatua, orduan hor saski egileak, egurzizelkariak, pilota eta xizterra egileak, bada ere arrotza bat, burdina landuko duena. Horiek lanean ibiliko dira, orduan haien teknikak eta lanbideak ezagutaraziko dituzte, artisten txokoak, errandutana, margolari, magazkilariekin, orduan merkatu aberats bat, irakurketa xoko batekin, eta orduan igantziko ez ditzuk irakurkeko du ere berak sortutako ipuin bat kontrabandista baten inguruan. Eta goiz bukaeran plazan pilota partida, bote luzearena, birriatu xara, eta ziganteak plazan ibiliko dira, eta parkera joanen dira, han izanen baita zikiroa ogian ikastolak prestatuko duena. Zikiroa alaitua izanen da kantazan abesbatzarekin, hori xaran sortu den emazte abesbatza berri bat. Eta ondotik pitxi, hori da igantziko kantari bat, etorriko da bere gitarri ole lagun batekin. Beraz horra, goiza, musika, pixka bat, pilota eta merkatu eder baten inguruan iraganen da. Gero arratsaldean beraz lasterketa eta hor errango dugu parte hartzaile guztiek ere izanen dutela sari bat bukaeran eta badituz ez urtez urte irabazleen zerrendak gordeak kuriosidadez iaz nork irabazi zuen kontrabandisten lasterketa. Bai, bediaz, zeukan genuen irabazle berri bat, zeren eta beratarrek azken urte guzietan haiek zuten irabazten, bitxapeldunekin, bazen Fernandok berak irazi zuen hainbat urtez, eta gero Joseba, aurten berriz itzultzen da Joseba, beraz kasu, baina joan urtean Joseba etzeno, eta Martin Fagoagak irazi zuen ondarri biren izenean. Beraz, ea, aurten nola aterako den. Ikusle bezala ere polita da, lasterketa ikustea, badira gune batzuk nun ongi den, hurbiltzea ikusteko lasterketa? Horren, jende asko plazan egoiten da, abiatzea bizki polita izaten baita. Plaza, joaldunek dute plaza iratzarriko, hori, tzulia eginez. Gero tipien lasterketa, kontrabandisten lasterketaren abiatzean, hor, zaldiz irekitzen dute, eta joaldunek irekitzen dute bidea ere. Horren, abiatzen dira lasterkariak, zaldi eta joaldunen hartan, hau edera da.
Eta plazan izaten da pantaila erraldoi bat, eta plazatik lasterketa guzia seitzen alda, mendian direlarik eta hori guzia. Baina gero bidean zar, jendea ere egoiten da, auzoetan eta lasterkarien sustengatzeko, beraz, bai, egun polita. Zer dutan abiatzen da? 6etan, lehenak ematen dute 40 minuta beno pixka gehiago, azkenak batzuek horren bat, hortako aski motza, baina indartsua. Eta gero joeten direlarik lasterkariak hor dutxatzera eta prestatzera eta denak arribatzeko denbora. Hor ukanen dugu mutxikul taldea eta orduan dantzaldi tipe baten egiteko aukera izanen da, jauzi, fandango eta besterekin. Uste dut dena errana dugula, egomita zabaltza besterik ez, igandean izango baitu, zer ikusia Saran. Mil esker. Mil esker zuri. Iaia, goizeko 9:20 dira, ardi kontuak aipagai goiz honetan, esango dugulako artzain asko atxeden hartzeko tenorea heldu zaiela, orain lan gutxiago egin beharra dute, gazta sortzeko denboraldia bukatu berritan da, artzaindegi askotan, eta orain gehiago ikusten ditugu, lehiaketak eta artzainen topaketak esaterako, pasaden asteburuko Nafarroako artzainen eguna bera, baina hain justu artillare aipatu genezake, zehazki baliotsu izatetik buru hauste izatera igaro delako artzainentzat, saldu ezin eta kudeatua izan dadin, ordaindu egin behar izaten dute orain, hondakin gisa tratatzen delako gurean. Eli Pagolarekin gelditu makinak saioan izan da, Joseba Atarda artzaina eta baita Ardi Moztailea. Euskal Herrian artzaintzara begira jartzen garenean ibilbide luzeko ofizioa da ikusten duguna eta batez ere gaztaren ekoizpena. Esnearekin egindako beste produktu batzuk, arkome hazkuntza edo artilezko produktuak ere etor daitezke burura, jakina azkura eragiten zuten jartxe horiek eta batira, artila izango dugu aipagai gaurkoan, zeren egun artzainentzat arazo bilakatu da artilea edo behinik behin hondakin. Eta beraz, kudeatu beharreko elementua. Soberakinak ez duela zertan zaborra izan, eta gaia hitz egiteko gonbidatu dugu gurera, Joseba Atar, Ardi Moztailea. Ongi etorri, Joseba. Egunon, bai, kaixo, zer moduz? Ongi, zuere bai ala? Bai, oso ondo. Bai, lasaioa, ze ointxe ja amaitzu du ja neguko kanpaina. Hori da. Bueno, horiek ere galdetuko dizkizut, baina lehenik eta behin, artila izango dugunez gaurko hizketa gai, galdetu nahi nizun, zer gertatu da artilearekin, nola iritsi da lehen gai izatetik, hondakin izatera? Bueno, labur esan da, nik uste dut, erabaki du petroleo erabiltzea artile baino. Holan esan da, gure arropa eta jazteko guztize izaten da artifiziala, ez? Gehien bat. Poliester, nylon, algodoia, tabar. Bueno, algodoia naturala da, baina, bueno, artile lehen erabiltzen genuen artile arroparako, eta gaur egun ez dugula erabiltzen, zetik, gure kasuan, gure hemengo artile ez da egokiena arroparako, ezta? Orduan, agian horregatxik. Eta prozesue nahiko garestia izaten da, hori dana garbitzea eta transformatzea, orduen beraz, askoz merkeagoa da, zoritxarrez, artifiziala erabiltzea. Bai, meharketasunez eta hitz egiten duzula, lehen garai batean artiliak bazeukan balio bat, edo, erabilera bat ere bazeukalako, gero jakin dut tarte batean, oparitu egiten zela, edo, behintzat, kentzeagatik ez zitzaiola artzainari ez ezer ematen, ez ezer eskatu ere, eta egun kobratu egiten zaiola, edo gastu bat bihurtu dela artilea. Bai, azkenengo ezain asko, doin dela, 30 bat urte,
artiliek baloria eukieban, eta artzaintentzako esaten da, hor artile eske Bilboko pisu bat erosteko modu emoten zotzan artzainei, baina, gaur egun tamalez ez dauko lehen eukieban baliorik, eta gaur egun eskilateaz gain artzainek ordaindu behar du artiliek kentzearren. Bai, oso egoera latza esateko. Eta kentze horretan, zer egiten da artilarekin, edo, pentsatzen dut kentzen dut horretan, ondakin kontsideratzen dela, baina hori garbigunera eramaten da, leku berezia daude? Bai, diputazioek antolatzen da, kudiatzen du, biltzeko puntuak, eta gero hortik jasotzen da benien artilia guztia, erueten dabe, lehen erueten zeman, kompostajera iten, baina gaur egun horren zentroak eta Artajonan eta arazoak izan dituzte eta batzuk zerratu du, beraz, erueten da artilia eta erraitzen da. Eta zergatik ordaindu behar da, hainbeste zergak eta ordaindu behar direlako, Europaren mailatik jarritakuek baldintzak bete behar, eta hori horren ondorioak hori keia eta ausainak edo hori dana kutsudura bat sortzen du, eta hori dana frente inalizateak ordaindu behar da. Bai. Hilerik ez mozteak ekarlezake arazorik kasu horretan aipatu duzu barruan izate aldetik, eta baina bestela animaliari arazorik ekartzen dio, ez dakit, baten batia okurrituko balitzaio bitu, ondakina baldin bada, ni enoa ardiak eskilatzera. Bai, ez badugu ardiak eskilatzen, ardie hilengo da, nahiko harin. Zaitik, ardiak eskilatzen dugu beraien ongi izaterako. Eta ez badugu eskilatzen, ez badugu hiliak entzen, eulisiak eta uda berri zen eta udan, batez eulisiak sartu eitzen dira, eta eitzen da kabia bezalako hori lekua topatzen du artilean artien, eta zuk kanpotik ez duzu ikusten, baina barrutik eulisiak jaten ari dira hori ardize, eta hile eitzen dira ardize barrutik kanpora. Oso gogorra da, baina errealitate bada. Ez badugu ardizek mozten, euliek akabo ingo dabe ardizek. Bai, alternatibatzat behintzat ez dugu hartuko ez eskilatzearena, eskilatu egin dutu, eta zuret zenbaki batzuk apuntatzen joan naiz hizketan ere zinen bitartean, eta ipatu duzu milioi bat ardi edo badagoela Euskal Herrian, eta behintzat, kasuri txikienean jarrita edo urtean behin eskilatu behar balin badidera, hor artile kantitatea ondi xamar bat ateratzen zait niri ez? Urtien behin ardi batek koiztu etxin dauk itxiko bera, 2-3 kiloko artile. Orduan, bider milioi bat ardi, 3.000 tona ize artile koizten da Euskal Herrian urtero. Orduen ardirik kopururik gehienak Ipar Euskal Herrian izaten dira, gero Nafarroan, eta gero Bizkaia Araba eta Gipuzkoan artien, 275 bat mila ardi. Orduan guztire milioi bat arditik gora. Horrek nahi da bezan, 3.000 tonako artilia sortu ditzen da, urtero. Eta zer egin behar da, horregaz, hori da. Bai, hori da, hortara heltzeko asmoa genuen izan ere, lehen gai gisa errekuperatzea eta artilea berrez ere balio estea da hainbat lekutan lantzen ari zaretena, zer egin daiteke artilearekin edo zer ikusten duzu behintzat egin daitekela artilearekin? Bai, badaude irtenbide asko daude eta jentea munduan, Europan, incluso, gure artilea erosteko prest. Kendu beharko genuke gure burutik, ez daukala baliorik eta abar, eta gure artilea eskaza dala, eta abar hori gezurra da. Ez du balio arroparako akaso? Bai, ez da balio, ez dauko ezaugarririk arropan erabili alizateko, baina, adibidez, Eskozia nahi duela urte asko,
sortu zuen, eurek badaukie ardizen, euren ardizen daukie artile gure bezalakua nahiko latza, hortik dator gure ardizen izena, latza. Artile latza dalako. Eta, baina Eskozian adibidez, eurek moztu eban, eitxe eban jarteko gauzak prendak eta hori dana, artile eskuak, eta barruen sartu eben beste kapa zera edo algodoia edo danakua, azalaren kontra doiena, biguna bizateko, ezta. Baina arropatik aparte, badaude hainbat erabilerak, adibidez erresuma batuetan, eta, Eskandinavian, eta Txinan, eta erabiltzen du asko, tapizeriarako edo moketarako, Inglaterran ibilitzakuek kontutan hartuko du, komunien bebai jartzen du moketak ez? Eta hori zikinkeri bat irutzen da. Baina, holantzik izaten da. Baina, moketak asko, tapizeria adibidez Londreseko metron erabiltzen du aurkiak izaten dira British Wool-ekin egin jakuek. Eta gero isolamendurako, konstrukziorako, panelen bitxartien sartzeko isolamendu bezala, badaude jentia Inglaterran adibidez, esaten da Inglaterran aipatzen doz, etekin nigan guanaz, eta kontrolatzen dotan dauzen industria pizkat, baina... Bai, egia da, ez zaitegula modu horretan aurkeztu, baina bai. Ez dagoetzen ez zaituen erentzat, baina bi alderlitan ibiltzen zaretena bintzat, hori jakin dugu bai. Bai, bada enpresak adibidez bat daitzen da Solid Wool, deitzen dana, eta beraiek eitzen du artile tritura golan gero nazta eitzen dira biorresina bataz, eta molde batzuk eitzen du, eta aulkiak, pio bat gauza, surtaulak, killak, hainbat produktu sortu eitzen dira artilez indiakuak. Baita dau enpresa bat, Wool Cool, deitzen dana, cool de hotza, C-O-O-L. Eta beraiek erabiltzen du artilea, adibidez, janaria eramateko, horren, paketeak eta isolamendua itxeko, janariarako. Orduen, hainbat erabilerak badaude, guri tokatzen jakuna da, horixe, esan dutena, kentzia burutik ez daukula baliorik, eta guazen ipintzen entidadeak edo sortzen lantaldeak ertzen bideak aurkitzeko, eta komertzializatzen berriro azteko. Eintzat hartzaine ez bezala kostu gehiagorik suposatuko, ez da. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina, momentuz lehia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea 2. tokian, Donostiarra 3. tokian, eta... Igandeko demora egingo du, Bai, segundutxo bat obeago gaian. 0-4-77 Bermeok, poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko itzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11etan hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Rege Fiba irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikar erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, Rege Sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means.
reggae fever is good. Reggae fever. Informazioaren aria. 2 minutu, goizeko 9:10 gutxi izan daitezen, eta nabarmenduko dugu, uda amaitzear delarik, eta ikasturtea abiatu berri dela, baina oraindik bada zer ikasi uda honetan Euskal Herriko Unibertsitatearen eskutik, gelditzen diren EHUren udako ikastaroen errepaso egiteko, eta bide batez orain arte emandakoarenaren balantzea ere nabarmentzeko, gurera gonbidatu dugu Idoia Otegi udako ikastaroen zuzendaria. Egunon Idoia, ongi etorri naiz irratira. Egunon guztioi, eskerrik asko. Ez dakit, zure kasuan, zer esan dezakegun ikasturtea hasten ari altzaren, ala amaitzen edo biak uzartzen? Gure kasuan jarraitzen. Ekainaren 15ean hasi ginen, eta oraindik iraila 30 bitartean ikastaroa ditugulako. Beraz, 15 egunetako atxeden txiki bat eduki dugu, baina guk jarraitzen dugu daran lanean dihar dugu, beraz, jarraitzen, ikasturtearekin jarraitzen bai. Okerrez baude, azken ikastaroa azaroraino heltzen da, ez da, edo? Udako ikastaroa irailaren 30 arte. Azaroan eta urrian eta workshop deitzen ditugun kongresuen antzekoak ditugu, edo DSF zikloen barruan dauden hitzaldiak ditugu. Baina udako ikastaroak berez irailaren 30 arte. Iraila berare hain zuzen betea dator, aipagaian hitzekin, eta aste honetarako aurreikusia dituzu esaterako hainbat ikastaro, gaur bertan ere hasten da, Indalezio Prietoren figurari begirako bat, eta dezente gehiago egunetan, ez dakit, helduden egunei begira zeintzuk, ze ikastaro nabarmenduko zenituzke? Zuk esan bezala, desente ditugu, datozen 15 egunetan ikastaro desente ditugu, eta adibidez, etzi Ioberen eskutik ingurugoiroa buruzko eskola bat daukagu, bihar Gipuzkoako Foru Aldundiaren gizarteratze sailaren ikastaro bat daukagu, ostiralean Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik ere populismoen eta herritarren desafizioaren inguruko ikastaro oso interesgarri bat daukagu. Oiek Miramar Jauregian, baina gure ikastaroak ez ditugu hor bakarrik ematen, baizik eta Euskal Herrian zehar zabaltzen ditugu, eta Beasainen, Ataunen, Lesakan, Zaldibin, Zerainen, eta abar ere ikastaro oso interesgarria ditugu, eta dagoeneko matrikula oso altua daukatenak. Horre, hain zuzen, aipatu duzu, Gipuzkoako Foru Aldundia bitan, okerrez banago beste ikastaro batzuk ere eskainiko ditu, ala nola nekazaritzako erreleboari buruzkoak, baina atentzio deitu dezaka, eta ez soilik Gipuzkoako Foru Aldundia, bestelako administrazio publikoak ere interesa izaten dute ikastaroak eskaintzeko, zergaitik izaten dute motivazio hori? Noski, beste erakundekin ere hitzarmenak ditugu, eta beste erakundekin gurekin kolaboratzen dute, Osakidetzak, Eusko Jaurlaritzak, nola ez, Donostiako udaletxeak, eta zergatik, beraien ustetan, gure udako ikastaroak oso espazioa proposa direlako, gaurkotasun handia dakaten gaiak patxadaz, eta adituen eskutik lantzeko, eta hausnartzeko, eta eztabaidatzeko. Oso esparru aproposa dela iruditzen zaielako, eta gu oso eskertuta gaude, noski. Horratik ez dizut, eta erakunde horiekin ikastaro pila ditugu, eta hitzarmenak egiten du, eta gero ez da gehiago, gure asmoa da, gero ez da erakunde gehiagorekin ere kolaborazioa egitea. BPA Fundazioak ere gurekin kolaboratzen du, partaide nagusitako bada, eta autoritat, esango dut, entitate edo erakunde horiek gugan konfiantza daukate, bai. Ero baita ere, aipatu dugu aipagai anitzak ere badudela, baina hartzaileak ere ikastaroetara joaten direnak ere anitzak izango dira. Oso. Ikastaroak anitzak direnean, parte hartzaileak ere oso anitzak dira. Eta, dakizuen bezala, hau dira nire lehenengo udako ikastaroak, eta nik hilabete hauetan egin izan dudana izan da ikastaroetara joan. Egunero irekitzen ahal izan dudan guztitara joan naiz, zuzendariak eta parte hartzaileak agurtzera, eta egia da, gure ikastaroak direla
gizartearen adierazgarri bat. Eta alde askotako, eta iritzi askotako, eta kolektibo oso ezberdinak ditugu gure ikastarotan. Eta hori oso interesgarria, da oso aberasgarria da. Ikasgaiak eta gaiak oso anitza dira, baina parte hartzen duten pertsonak ere oso anitza dira. Eta nik uste hori dela gure plus bat edo daukagun berezitasun bat, bai. Eta agian akaso udako ikastaroekiko aurre iritzi bat izan daiteke soilik unibertsitatearekin lotura duten pertsonentzat izan daitekeela, hau da grandu ondoa ikasten ari direnentzat, masterren bat, edo eta beraien doktoretzan murgilduak dauden pertsonentzat. Galera eskertzi dizut, porque ni ere egiten nahi nezen elkarrizketa bitan, hauetan ere, saiatzen nahi nezena da, kontrako ideia zabaltzen, hala delako. Gure parte hartzaileek ez dute zertan unibertsitatetik pasatako pertsonak izan behar, ez dute gradu bat eduki behar, edo lizentziatura bat, edo edozein interesa daukan, ikasteko interesa daukan edozein pertsona hurbildu daiteke udako ikastaro batetara. Eta ziur nago, gure eskaintza zabal honetan, pertsona horiek ezagutzeko interesa eta jakiteko eta entzuteko interesak baten pertsona horiek beraien interesari egokituko zaion ikastaro bat aurkituko dutela. Eskaintza oso zabala daukagu, adituak goi mailako direlako, baina hori pertsona horiek ez dutela pentsatu behar bakarrik unibertsitatetik pasatako pertsonentzat direnik, ez dago txagorik ere, ez. Hizkuntzari dagokionez, gaztelaniazko eskaintza badago, ingelesezkoa ere datuz doa, baina alegin berezi ere gauzatzen duzue euskarak presentzia esanguratsua izan dezan? Bai, noski, bai. Gure erronketako bat da euskararen presentzia areagotzea eta oraindik datuak ez ditugu, urriaren hasieran balantzea ingo deu, baina ikusten ari giren datuen arabera aurten lehengo urtean baino euskararen presentzia handiagoa daukaten ikastaroak ditugu. Diru laguntza bat ere badaukate ikastaroiek eta matrikuletan murrizketa daukate eta itzulpena ere erresteko bideak jartzen ditugu. Beraz, gure erronketako bat eta gure ideietako bada euskararen presentzia areagotzea noski bai. Baina beste hizkuntzak ere bermatuz, esaten dugun bezala, alde askotako edo izaera ezberdinetako entzuleak eta parte hartzailea daudelako. Ingelesez diren ikastaroietan, horiek izugarrizko arrakasta dakate. Eta kanpotik, nazioarte mailatik datorren jende pila dator, ikasle eta entzule pila datozelako. Udako ikastaroen eskaintza plazaratzen denean, askok edo ohikoagoa izan daitekena da, pertsona bakoitzak agian bere afizio edo eta bere esparruei begiratzea. Zakit, zu legelaria zarela, zer nolako eskaintza gonda zentzu honetan udako ikastaroetan? Bida, zuzenbidearen esparruan oso eskaintza zabala egon da, beste urte batzutan bezala, baina nik, hori, zuzenbideko formakuntza izan arren, ni beste ikastaro batzutara hurbildu naiz, osasun arlokoak, edo hezkuntza arlokoak, edo kultura arloko ikastarotara, eta egia da, beste mundu bat zabaldu zaidala. Esan gu askotan gaude gure formakuntzari lotutako ikastarotara hurbiltzen gea, baina zentzu horretan ere, jendearen animatu nahiko nuke bere esparrutatik ateratzeko eta beste ziklotara hurbiltzeko ere. Zuzenbidearen esparruan, Europar erakundetatik ordezkari oso goi mailako ordezkariak eduki ditugu ikastaro ezberdinetan, Gasteizen urte asko amazkiten nazioarteko zuzenbidearen eta nazioarteko harremanetako ikastaroak egon dira, eta geopolitika eta landu duten ikastaroak daude, datozen irailaren 10ean edo 9ean dela neuroeskubidei buruzko ikastaro berri bat edukiko deu. Esango dut, botere, izenburu ez dut hankasartu nahi, baina, botere judizialen inguruko edo Euskal Botere Judiziala irukatzen lelopean dagoen ikastaroa edukiko deu, hau da, zuzenbidearekin lotuta beti bezala ikastaro oso interesgarriak edukiko ditugu eta edukiko ditugu, baina esaten duan bezala,
beste hainbat esparru ere oso interesgarria dira. Eta ikastaroen ostean sortzen dira, harreman sareak bertaratu eta hizlarien artean? Bai, izugarriak, sinergia oso interesgarriak sortzen dira. Ikastaro bakoitzean, hori arlo ezberdinetako gai batean adituak dira, baina arlo ezberdinetako hizlariak elkartzen direlako, ditugulako, eta beraien artean sinergia oso interesgarriak sortzen dira, bai. Eta hori nabarmena da, edozein ikastarota joan, eta guztietan sortzen da hori, bai. Egongo da denbora balantze osoagoak egiteko, oraindikan ere badatozelako hainbat ikastaro, baina jakine dugu, baita ere momentuz, zer nolako irakurketa egiten duzun, aurtengo EHUren udako ikastaroen bueltan? Oso irakurketa baikorra, oso positiboa egiten deu, lehen esan dizudan bezala, datuak behiratzen ari garelako, aldi berean, eta, parte hartzea handia izaten ari da, oso gustora gaude, baina ez bakarrik entzulen parte hartzearengatik, baizik eta entzulek esaten digutenarengatik edo partaideek esaten digutenarengatik. Lehen esan dizudan bezala, ikastarotara joeten naiz, eta jendearekin hitz egiten saiatzen pixkat, ikusteko zein dan beraien iritzia, eta guztiek esaten, edo gehienek edo guztiek esaten diatena, asko disfrutatzen ari direla, asko ikasten, oso interesgarria dela, jende ezberdinarekin harremanak eratzen dituztela, oso antolaketa ona daukatela udako ikastaroek, eta horrek guri lasaitasun bat ematen digu egindako lanaren emaitza bat delako. Ikastaro hauen atzean lan handia dago, jende askok lan egiten du, eta gero parte hartzaileek horrelako iritzia dituztenean, horrek lasaitasun bat ematen dizute, esatez, egiten arian esfortzu horrek emaitza dauka, eta gure emaitzarik onena da parte hartzaileen iritzia, eta normalean, orokorrean oso iritzi positibak gero, mezuak idazten dizkute eskerrak eman, antolaketarekin, tratuarengatik, eta orduan, kopuruaz gain, jendearen asebetetzea ere oso garrantzitsua da guretzat, eta zentzu horretan oso pozik daude. Udako ikastoreak ere badira, probetxu garriak ikusteko ezagutzaren bueltan zer nolako tendentziak egon daitezken, aspalditikan aipatu izan den kontua da uda ikastoretan, aurten ere pentsatzen dut, murgilduak izango zinatela inteligentzia arloaren esparruan. Adimen artifiziala, esan bezala, berriro ere landu da, baina ikuspegi edo arlo ezberdinetatik aztertuta. Eta oso interesgarriak izan dira, ez bakarrik, teknologikoki, baizik eta hemen dagoen adimen artifizialak nola eragingo duen, edo nola eragiten ari dan dagoeneko, hiritarron arlo oso ezberdinetan. Helduen euskalduntzean, enpresetan, ingurugiroan, datuen babesean, hainbat esparrutan beraz, berriro ikastaro dexente izan dira, eta oraindik baten bat ere badago, adimen artifiziala eta enpresari lotuta, baina ezinbestekoa esan noski, adimen artifiziala hemen daukagu eta ikasi behar dugu. Eta orduan, adituen eskutik ikasi behar dugu nola eragingo duen, eta nola erabili beharko dugun, eta ze arrisku dituen, edo nola egin dituen alde honak aprobetxatu izateko, eta beraz, zentzu horretan oso interesgarriak izan dira ikastaro guzti horiek bai. Eta udako ikastaroak ere izaten dira, beti baliagarriak urte hurren zehatzak horreitaraztergako, aurten bi izen propio, esaterako, Gabriel Aresti eta Maurice Rabel. Bai, eta zentzu horretan ere oso ikastaro arrakastatxoak izan dira, eta omenaldia egiteko moduko ikastaroak dira. Bai, zentzu horretan zuzendariei ere eskerrak eman behar dizkiet, ikastaroak proposatzen dituzten zuzendariei lan desiente egiten dutelako, lan asko egiten dutelako, eta urte horren horiek gure udako ikastaroetan lantzea edo pertsona horiek gogoraraztea gure ustetan oso interesgarria delako, eta egin beharreko lan bat delako. Horre, erronkai dagokionez edo etorkizunera begira zer nolako beharrak identifikatu dituzu lehenbiziko urtebete honetan? Bida, behar nagusitako bat, uste ez dela bakarrik udako ikastaroetan gertatzen den zerbait, baina beste irakasle edo beste pertsona batzuekin egiten dugulako,
gazteak erakartzea izango litzateke. Gaur egungo gazteei kosta egiten zaie udako ikastaroetara hurbiltzea. Esango nuke ikastaroetara orokorrean, baina, esan nahi, graduetatik kanpo ematen den formakuntza horretara hurbiltzea kosta egiten zaie. Egia da, esan behar da, haiena alde ere, gaur egun ikasturtea oso berandu bukatzen dela, ez dela gure garaian bezala, ekainan edo bukatzen genuela edo maiatzaren erdian, bai, orain askok uztailan bukatzen dituzte ikasketak orduan. Egia da kosta egiten dela, baina gure erronketako bada gazteak erakartzea. Zentzu horretan, hizketan hasia gazteen ordezkari batzuekin, jakiteko zer nahi duten. Zer gustatuko litzaieken, ze formatotan jaso nahiko luketen informazioa, beharrezkoa den informazioa, esan nahi da, adituen aldetik ere, informazio zehatza jasotzea beharrezkoa dela iruditzen zaigu ez bakarrik saretatik eta jasotzen dutena, ez? Eta zentzu horretan gure erronketako bada hori, gazteak berriro erakartzea, bai, gure profila, 40 urtetik gorakoena delako gehien bat egia da, gazteak ere hurbiltzen zaizkigula, baina gure erronketako bat hori da, bai, gazteak berriro eta hausnarketa sakon bada, ez da, asmatu behar durako formatoan eta gaietan ere asmatu behar dugu, izlarietan ere asmatu beharko genuke, baina egia da hor, zuzendariekin ere, elkarlanean aritu behar gehalako, zuzendariek proposatzen dituzte ikastaroak, eta, guk lagundu ditzakegu, baina azkenean bereien proposamena dira. Orduan, guztion lana dela, bai. Niri gustatuko litzateke berriro gazteak hurbiltzea, bai. Eta zentzu horretan, akaso oso garrantzitsua izango dena da, zer nolako formatua baliatzen den ikastaro eskaini ahal izateko, horre, bere garaian ezagun batek esan zidan, gaur egun ezinezkoa dela ordubeteko hitzaldi bat, gaur egun hitzaldi batek asko jota 3 ordu laurden iraun behar duela, eta ondorengo 15 minutuak solasaldi eta galderetarako. Ez dakit, geroz eta zailagoa dirudi, ez dakit, muga hori baldin badago, eta pertsonak atentzioa geroz eta lehenago galtzen baldin badu, zailtasun bat ere bada hori. Hori teknologiak, bere gauza honak ekarritun bezala, gauza txarrak ere euki ditu, eta da oso azkar irensten dute edo jasotzen dute, eta orduan egia da, adituek esaten dutenaren arabera, atentzioa ez dutela mantentzen. Orduan, hori klaseten ere ikusten dugu, nik klasekin jarraitzen dut, eta hori egia da, zorionez 45 minutakoa dira, baina atentzioa oso erreiz galtzen dute, baina egia, beraien interesa suspertzen duen zerbait entzuten baldin badute, atentzioa mantentzen dutela. Zer interesgarria kontatzen diezunean, egia arreta mantentzen dutela. Beraz, aurkitu behar dugu, beraien interesa suspertzen duen zer gai hori. Gure ikastaroak egun batekoa 2 edo 3 egunetakoak izan daitezke, egia 3 egunetan zehar atentzio hori mantentzea ez dela erraza, edo 2 egunetan, baina, hori ere gure lana da. Beraien intereserako eta formatuaren araberako gai bat aurkitzea. Eta, gu bide horretan, esan nahiko nuke hasita gaudela, topagune deitzen diran Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, egiten ditugun ikastaroen bitartez. Ikastaroietan, ikastaroie parte hartzailea dira, dinamika parte hartzaileak sartu ditugu ikastaroietan, dinamizatzaileekin, eta izugarrizko arrakasta daukate. Egia, orduan, ikusten dugu, beste formatu batzuk erabiltzen ditugunean, atentzioa erriagoa mantentzen dutela, eta interesa handia dela. Orduan, bide horretatik jarraitu behar dugu, hori, ikastaro parte hartzaileago batzuk egin. Guk gida bat ere badaukagu, webgunean jarrita dagona, zuzendariak laguntzeko, beraiei ikastaro proposatzen dutenean, jakin dezaten ikastaro parte hartzaile bat proposatu nahi baldin baute, gida hori jarraituz, proposamena egokitu daitekela. Orduan, zentzurretan guk pauso batzuk ematen hasita gaude, bain dela urte batzuk, baina, areago jun nahi du, bai, eta igual beste formaturen bat, ere, horretan. Eta aipatu duzun topagune horietan zeintzuk izan dira aipagaiak? Gogoratzen dut hain, zaintzen inguruko ikastaro bat egon zan, pertsonen zainketen inguruan, gizarteratze gaien inguruan, orain buruz ezin dizut
Baina, bueno, gai askotariko gaiak dituzte. Bueno, orain berez, Gaza eta Kolonbiaren, Gaza eta Kolombia gozea gerra arma bezala ikastar hori, irailaren 8ko hori, topagoene bada, baita ere. Gaia oso gaurkotasun handiko gaia da, eta bueno, hori arlo askotako gaiak eduki dituzte, eta orduan hori, dinamizatzaile enpresa batzuk barne sartzen dira ikastaro horietan, eta bueno, beraien dinamikak egiten dituzte, eta jendea oso pozik egoten da dinamika horiekin bai. Azkenik ere jakin nahi dugu, zehazki, ea oraindik baldin badagoelako zer eskaini udako ikastoretan, baina ez dakit, 2026 urtera begira ere jarri zarete, ala orainik bado tarte horretarako? Bueno, oraindik EPEA ez da zabaldu, EPEA azaroan zabalduko da, baina dagoeneko aurten parte hartu duten zuzendari batzuk idatzi digute, datorren urteko ikasturtearen izenburua proposatuz. Bueno, dinamika da, zuzendariek proposatzen dituzte, ikastaroak proposatzen dituzte, eta gero batzorde bat dago, programa batzordea, eta batzorde aditu ez osatuta, eta batzorde horrek aukeratzen ditu proposamenen artean arau batzuen edo irizpide batzuen arabera, beraien ustetan egokiagoak diren ikastaroak. Beraz, oraindik ez da zabaldu epe hori, baina gara ez daude zuzendari guztia, baina esate dizudan bezala, zuzendari batzuk dagoeneko ja datorren urtean pentsatzen nahi dira, eta hori, nahiko goneke ez dakize gaien inguruan, eta bueno, zuekin jarraitu nahi dugu, eta berriro parte hartu nahi dugu. Bueno, lehenguan 13 urtez gurekin dagoen zuzendari batek berriro atzo bertan idatziz dian, hori esan ez, eta atzo ere beste bi pertsonekin ere bilera bat eukin nun, bueno, beste gai oso interesgarri batzuk proposatzen, eta zen, bueno, orain EPEA zabalduko da, proposamen ofiziala ingo dute, eta gero, bueno, batzorde programak bere hautaketa ingo du, eta gero, bueno, baina, bueno, bai, jendeak ja datorren urtean... Motivazio aski positiba da. Bai, esate dizunaren gatik, nik uste jendea gustora gelditzen dela, oso gustora. Hori da guk jasotzen duguna, bintzat, jendea oso gustora gelditzen dela, ez bakarrik hartzaileen aldetik edo jendea erakartzen dutelako, baizik eta orokorrean oso gero atsegina dago, oso antolaketa ona dago, eta zentzu honetan nik taldea eskertu nahi dut, lehen esan dizuan bezala, udako ikastaroetan jende asko lan egiten du. Batzutan jende gehiago beharko genukela iruditzen zaigu, baina bueno, udaran ere refortzu batzuk ukitzen ditugu, eta orduan lan handia egiten da, eta hori nabaritzen da. Oso profesionalak dira, oso dedikazio, implikazio handia daukate langileek udako ikastarotan, eta jendea oso ondo zaintzen dute. Beraz, gugana datozenak oso gustora ateratzen dira, bai. Eta hori lasaitasun bada, eta ni oso pozit nago zentzorretan, bai. Giro atsegin horretan esango dugu, oraindik badagoela zer entzun eta zer esana, irailean zehar, Idoia Otaegi, Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroen zuzendaria, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, gonbidapena eta iruditzen bali mazizu, izango diogu nun sar daitezken matrikula egiteko. uik.eu zen sar daitezela, eta hor hemendik eta iraila 30 bitartean daukagun eskaintza osoa, ikusi izango dut, eta oraindik matrikula egiteko garaiz daude. Beraz, anima zaitezte, bai. Eta eskerrik asko, mila esker zuei. Eskerrik asko. Zuei. Stories en por dos. Si te pienso pido otro molotov. Vuelta bat, bicicleta por mi ton. Quiero un verano azul sin que tú existas. Aunque quiero que esta noche me desvistas. Estás zurekin miedo de la pista. Tadora maito euretik hacerlo viendo las vistas. Sonando en Gaztea, Paiolan, tartean. Hasta yo tararean, solo faltas tú. Taimaten badizkidazu, zuk niri parean musu.
azul. Udara urdin bat, taldiko maldiko nago Santa Isabeletan, ta hemen geldituko naiz, jangeando con mis bebas. Saldaskatuko dugu ezkerreko txoznetan, horrela aztuko dut, non zauden zu. Sonando en Gaztea, Paiola, tartean, hasta jostararean, solo faltas tú. Ta ematen badizkiazu, zuk niri pare bat musu, bukatuko dugu. En un verano azul, udara urdin bat. En un verano azul, udara urdin bat. Udara urdin bat. Cérrate a ver. Tú, ¿qué es la mientras? Cérrate, te cancelamos el piba, chaval. Tetacitos y lo que tú quieras, pero cabrón, tú. Bésame en un verano azul. Udara urdin bat. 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 Udara urdin bat. Udara urdin bat. Udara urdin bat. Goizeko 10 dira, badirudi, estatus berri baterako elkarrizketa sekretuak bizkortu egin direla ikasturte hasiera honetan. Arnaldo Otegi Radio Euskadin azaldu denez, Eusko Alderdi Jeltzalearen erreleboa, ala Zerdanen espetxeratzea bezalako faktorek elkarrizketa trabatu dute hilabetetan, baina akordio bat ezinbestekoa dela uste du, subiranotasuna lortzeko. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pei eta egunon entzulei ere, irakurketa orokor batean Otegik azpimarratu du herri honek batura abertzalea eta aurrerakoia behar dituela. Zerdanen espetxeratzea aipatu du batetik. Hasta donde yo sé, en materia de estatus, quien hablaba por parte del Partido Socialista, además de alguna otra gente, era Santos Cerdán. Es decir, el interlocutor del gobierno con Junts, con Puigdemont, era Santos Cerdán. El interlocutor del gobierno para hablar de materia de estatus con el PNV y con nosotros era Santos Cerdán. Y por lo tanto, que Santos Cerdán esté en la calle, o en la calle digo, en la cárcel, perdón, bueno, lo que ha hecho es que en estos meses, bueno, haya habido un problema, porque él era el que llevaba un poco la negociación de ese tema, ¿no? Bestetik EAJari dagokionez, barne prozesua eta zuzendaritza aldaketa aipatu ditu. Haiekin mantentzen duten harremanari dagokionez, hurrengoa esan du. Nosotros llevábamos más de 6 años hablando muy habitualmente con el Partido Nacionalista Vasco, prácticamente todos los meses. Y eso sufrió una interrupción porque evidentemente, y es normal, porque evidentemente entra en un proceso interno en el que hay un cambio de dirección. Entonces, retomar un ambiente de confianza otra vez, pues va a costar lo suyo, pero no lo digo porque por ningún motivo principal, sino porque evidentemente nosotros con el Partido Nacionalista Vasco de Andoni y de Joseba, pues manteníamos una relación de bastante confianza, pero digo de confianza en términos de que hemos hablado mucho y durante muchos años. Y eso va a haber que rehacerlo ahora, porque desde nuestro punto de vista, el país, y en esta parte del país la mayoría abertzale es más que evidente, necesita la suma abertzale y la suma progresista. Y entendemos que no sumar en abertzale y no sumar en progresista es coartarle al país posibilidades y ambiciones que el país tiene, y es como una hipoteca que no nos permite avanzar todo lo que podríamos avanzar. Ertzaintzaren aferari buruz, Otegik udako sugetzat jo du etengabeko dinamika hori, manipulazio politiko eta mediatikoaren emaitza. Eta langabezia ia 4% igo da abuztu honetan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan berriz 0,53 jaitsi da. Lakuak eta Espainiako Lan eta Gizarte Ekonomia Ministerioak astearte honetan zabaldutako datuak dira. 3,88ko igoerarekin 109.169 langabe ditu Euskal Autonomia Erkidegoak abuztu amaieran, aurrekoilean baino 4.178 pertsona gehiago. Dena den 2024ko abuztuarekin alderatuta 2.194
langabe gutxiago izan dira abuztu honetan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroari dagokionez ordea, 150 langabe gutxiago izan dira abuztuan, hau da, aurreko hilean baino 0,53 gutxiago. Guztira, 28.380 langabe daude. Aurreko urteko hilabete berarekin konparatuta, kasu honetan jaitsiera 3,56 izan da, hau da, 1.017 langabe gutxiago. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Gaurkoan trafikoari dagokionez albiste tragiko bat aipatu behar dugu, izan ere gazte baten heriotza eta 3 zauritu eragin ditu Okondon izandako autoistripu larri batek. Gaur goizaldean istripu tragiko hori gertatu da eta ondorioz 17 eta 19 urte bitarteko gazte bat hilda eta beste 3 zauritu dira, hoietatik 2 larri. 4 gazte zihoazen ibilgailuan, 2 neska eta 2 mutil. Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez, istripua goizaldeko ordu bata pasatxoan gertatu da, 36-32 errepidean, Okondoko udalerri inguruan, autoa errepidetik irten eta irauli eginda barruan zihoazen gazteak harrapatuta geratu direlarik. Suhiltzaileek lagunduta gazte guztiak erreskatatu dituzte eta osasun zerbitzuek bihotz biriketako bizkortze maniobrak egin dizkiete. Halere gidaria gaztea bera ere istripuaren lekuan hilda eta beste 3 ospitalera eraman dituzte, 2 larri zaurituta. Istripuak errepidearen itxiera eragindu eta ez da trafikorako berriz zabaldu goizeko 5:00 izan diren arte. Bestalde, uneotan trafikoari begira aipatu behar dugu, duela ordu bete esan dugun bezala, bidelanak direla Nazional 121A errepidean, Irunaldean, Lamiarriko tunelean, itxita mantentzen dela errepidean norantza bietan eta desbideratzea Gipuzkoa 34-55 egiten ari direla, adiberaz puntu horretan eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Eguraldi egonkorragoa nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, bereziki kostaldetik gertu, baina hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta giro lasaia izango da. Bestetik behelaino pixka bat ere agertuko da barnealdeko bailaretan, baina segituan desagertuko da. Beraz, lurralde osoan esan bezala giro atsegina nagusituko da. Arratsaldean hodei geruza ez da intrinkoa izango eta giro argia eta atsegina nagusituko da, naiz eta goi mailako hodei finak ugariak izango diren. Haizeak goizean, egotik eta bizi xamar joko du, bereziki kostaldean, arratsaldean iparraldera egin eta bolada biziak edo bolada zakar batzuk ere utziko ditu. Bereziki lurraldearen barnealdean, temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza freskoa izango da, 8 eta 15 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz gora egingo dute eta oso balore atseginak izango dira. Kantauriar isurialdean 23 eta 26 gradu bitartean joko dute goia, eta Ego Isurian 25 eta 28 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Guzti hauekin galditzen gara. Eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore heldu zaigu, baina lehenbizi agurtuko ditugu bigarren kafeko kideak. Egunon. Egunon. Egunon, Peli. Zer moduz? Tira, ez dakit, zalantzati, atzoko hasi berriaren energia hori ez dute zaigun pixka bat usatu, eta, gaur ofizioz egin beharreko saioa daukagula horretik. Saiguri ere antzeko gertatu zaigu gau. Baina bihar ere beste saio bat etorriko da, eta ondo egingo dugu, ez kezkatu. Show must go on. Show must go on, eta gainera, atzo Lander Kornago kolaboratzaile berri aurkeztu genuen, gaur eukenela arrarte aurkeztuko dizuegu, gure uinetan entzuleak ezagutuko du, askotan gurekin ziklismo kontakizunetan izan delako, baina ziklista izatetik aratago gauza asko daukenela arrarte, eta gaur lehen kolaborazio izango du. Nolabait esango dugu Goiuri, liburuak aitzaki hartuta, liburu horiek sortzen dizkioten pentsakera, hausnarketa eta gai ezberdinak izango ditugula izpide berarekin. Hori da. Gero zehazten joango gara gehiago, baina hortik hariko gara, Aitor Helduaien ere gurekin izango dugu, hain zuzen ere, hortxe izango dugulako beka aurkezten, badakizue, urtero ere gurekin izaten da Aitor Helduaien Mendifilm hurbiltzen danean, baina kasu honetan Mendifilm bekaren inguruan hitz egingo digu, epea, zabalik dagoelako eta bererekin aztertuko dugu, zein izan diren azken urteetan beka horren irabazleak eta zer egin behar den, eta non edo ze girotan kokatzen den beka hori. Udako abestien inguruan erariko gara, Goiuri, atzo azkenean denboratzi eman eta. Eta hori geratu da landu gabe, eta
iritzi asko dauzkat. Bale, gaur sin falta helduko diogu Pegi, eta gainera Jurgi Ekizarekin ere ariko gara tarte laburre batean. Epe laburreko denda bat zabaldu du Azparnen, bere disko berria saldu, aurkeztu, erakutsi eta elkar banatzeko. Datorren astean gure elkarrizketa akustikoetan izango da, baina gaur tartetxo hartuko dugu, Azparnen martxan jarri duen, ez dakit pop-up moduko hori edo ezagutzera emateko, eta berarekin tartetxo bat hitz egiteko. Gainera belauntzian kontzertuak ematen ibili dira, bera eta Paskal Iriarai, beraz, asko izango dute kontatzeko, eta hause gure 2 orduetan kontatuko duguna. Bai, badago zer esana. Eskerrik asko, Inigo eta Eskerrik asko zuei. Agur. Eta gure partetik orain bai, bagoaz, bihar ere bueltan izango bera. Ondo segi, egun polita izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratia.